alternatibentzako denbora tartea eskatu arren enpresak 655 langile kaleratuko ditu, esekutiboak enpresaren erabakia kritikatu du. Langile batzordeko ordezkariak Bruselarako bidean zeuden albistea jaso dutenean, kaleratzen berri izan ostean, greba hastea erabaki dute. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aparteko arazorik ez Euskal Herriko errepideetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Udasasoiko eguraldia nagusituko zaigu astearte honetan eta lurraldearen hego isurialdean gainera beroa zakarra izango da. Goizean batetik kostaldean eta bereziki Bizkaian hodei baxu batzuk agertuko dira, bestetik goi hodei fin batzuk agertuko dira zeruan, baina bereziki hodei baxu hauek eguerdirako desagertuko dira eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joerarekin jarraituko dugu, giro eguzkitsuarekin eta giro bero xamarrarekin, baina arratsalde erdeitik aurrera barrena bero hodeiak garatuko dira eta ilunabarretik aurrera ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira lurraldearen barnealdean, bereziki Araban eta Nafarroan, puntualki ekaitz handi xamarrak izatea baztertu gabe eta kaskabarra botatzea ere baztertu gabe. Haizeak hego ukitua izango du, kostaldean beti ere iparra izan nagusituko da, ekaizkunetan erne bolada oso gogorrak eman baita daitezke, gauean hori bai hego haizean nagusituko da lurralde osoan eta bizitu egingo da. Temperatura minimoak eta maximoak nabarmen gora egingo dute, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean errendituko dira eta goiza benetan epela izango da, bereziki lurraldearen hegoaldean, maximoak ere gora egingo dute esan bezala, Kantauriar isurialdean 23 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, kontraste handia izango da, kostaldetik kilometro gutxi barrura eginezkero, eta hego isurialdean 32 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Nafarroa hegoaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Goizeko 7 eta 7 jotzear diren honetan goizero egiten dugun bezala bagoaz Euskal Herriko zenbait txoketara, gaur Urnietara goaz eta horretarako Ainoa Larrea daukagu telefonoaren bestaldean. Egunon Ainoa? Egunon. Badirudi Iker Ibarluzeak esan digunez, gaur ere uda sasoiko eguraldia izango dugula, baina momentu honetan Urnietan ze eguraldi dugu? Urnietan 16 gradu daude, baina ezetasun dizintekin 89ko ezetasuna daukau, eta zerua nahiko, laino izan ez dut ikusten, baina zekina bezala ikusten da, gaur ere ez dut entzun, baina esajarako hau, zerbait bada gaur ere. Zerbait egongo da seguru, ezetasuna duzue beraz Urnietan, Bilbon behintzat, laneratorri naizenean 21 gradu zeuden, horrek, ez dakite, temperaturak asko igoko diren gaurkoan, baina behintzat goitza epel samarra dugu izaten. Ainoa, gaur gion ez dugu izango, badakizu, oporretan joan da, eta horrelakoak ere izan behar dira, beraz gaur gu biok izango gara. Normalean jonek ekartzen du, asteartero gaia, baina pasaden astean ibili ginen, Sendabelerren inguruan hizketan, eta, proposatutako bezala, esango nuke gaur horien ingurukoak ekarri dituzulazuk.
Bai, bueno, boltatxo bat ematea joan eta ikusi genitzakeen zendabelartako batzuk, ez? Da, ezagunenak dianak adibidez, berbena, pasmo belarra, edo ja mendiran zuten bagea, kamamilea ere. Bai. Beraz, mendi bueltatxoa egitera joan da horrelakoak topatu ditzakegu, ez dakit, esango nuke Euskal Herrian bagarela, edo izan dugula ohitura, ez? Sendabelarrekin edo edo non topatu ditzakegun landare horiekin etxean ukenduak egitekoak zupa duzu ohitura? Bai, ukenduak beti ibili izan ditugu, bai, golpeentzako, edo zaurientzako, erredurentzako, beti, ukenduak ohitura handia dela esango nuke nik hemen, eta hoxe, esan dugu belar hauek, beste batzuk erantzi eta hauekin egiten dianak, eta hortaz aparte baita ez tarriko minentzat egiten dian enplasto edo kataplasma hauek ere, ez? Badibidez berbenak egiten dianak, hauko infekziotako pasmo belarran infusioak egindako gargarak edo, bai, hauek denetak dituzkate ezautu ditugu etxen, bai. Begira, niri bintzat ongi etorriko zait, jakitea eztarriko minarentzako zer egin behar den, beraz, eta seguru asko, irratian gabiltzanok izaten dugu, gure lan-tresna ahotsa delako izaten ditugu horrekin komeriak, beraz, ez dakit, azaltzerik duzun, eztarriko mina dugunean, zer egin behar dugun? Ni betian ikusi izan dut etxio mila ere ongo dira, baina betian izan dut, berbenak bildu, sartagira bota olio tanta batekin, eta pixka bat epeltzen dianean, arrautzaren txurila bota. Tortilla bat egingo enu bezala, baina txurilarekin bakarrikan. Traputxo batian bildu, eta hori aldan beruena erregaben oski, ez harrian jarri eta horrekin egon. Eta barruko infekzio eta zikin guztia kanporatzen du. Begira, hori erabiliko dute, aurrerantzean. Berbena esaterako non topatu dezakegu? Berbena, oiat egitan desinte goten da, gero baratza bazarretan ere bai, bide ertzetan, zapaldutako lekutan desinte topa dezakegu berbena. Eta ukenduak egiteaz gabiltzala, erredurak eta ohikoak izaten dira ere. Erredurentzako ukendu hori nola egiten da? Hau ere, belar gehiago, ez? Sartuko nizkioke plantilla belarra baita ere, eta beste belar batzuk. Eta hauek oliotan jarri kaziola batian edo, zuba juten, baina irakin dezala pixkana, eta gero ordu bete bat edo egoten danean, eskurritu, eta olio horri argizaria bota, eta argizari horrek urtu, argizaria, eta gero ontzitsua bete. Eta ontzio bete eta daukezunen, prest daukazu ukendua. Begira, gaurre bintzat ikasi ditugu bi ukendu nola egiten diren, bata berbenarekin eztarriko mina sendatzeko, edo eztarriko infekzioak sendatzekoa, eta bestea erreturentzako zenbait landarerekin egiten dena. Ze ongi, aste hartetan beti ikasten dugu zerbait Ainhoa, eta beti da plazer bat. Saiatuko naiz, etxean egiten, eta egiten dudanean abisatuko zaitutea ondo irten zaidan, edo ez komentatuko dugu. Zazpirak eta 12 dira, mila esker gaur gurean izatea gaitik Ainhoa, eta datorren astean izango gara berriro ere. Ondo izan. Venga, baio. Agur.
Saia zaharretan barna kotxe beltz bat zara, urrundik zatoz denboran. Horrela egintzen ioluko egun hartan ere, azalpenik ia eman gabe, eta batez ere eskatu gabe, bai zeu ere akordatu zinen baleaz. Horrela egintzen ionuko egun hartan ere, azalpenik ia eman gabe, eskatu gabe. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 7 eta 4 dira. Askatasunaren ontzidiko Madlin belaontzia Asodeko portura eraman dute. David Menzer Israelgo gobernuaren bozeramaileak adierazi duenez, ekintzaileak laster deportatuko dituzte jatorrizko herrialdetara. Israel took control of the selfie yacht. It went smoothly, thankfully, 0 casualties. They were towed to Israel's Ashdod port. We made sure they had plenty to eat and drink. Bozeramaileak ekimenak barregarri utzi nahi izan du, flotilla bat baino gehiago selfientzako jate bat zela adierazi du Jon Teieria. Euren pasaporteari esker ez dituztela torturatuko espero dute askatasunaren ontzidiko ordezkariek, baina voluntarioek bizi duten egoera onarte zina dela salatu dute. Bart gauean iritsi da Madlin ontzia Israelgo Asdod hiriko portura. Israelek jakinarazi du atxilotuta dituzen denboran urriaren 7ko erasoen inguruko pelikula bat ikusaraziko dietela eta ondoren deportatu egingo dituztela. Atxilotzerako prest utzi zituzten bideoetan euren jatorreko estatuei presio egiteko deia egin zuten ekintzaileek. My name is Yasim Najjar and I'm from Germany. If you're seeing this video, we have been intercepted at sea and kidnapped by the Israeli occupation forces or by one of its allies complicit and actively participating in the genocide of Palestinians. Frantziako estatukoak dira atxikitako voluntario gehienak, 6 guztira herberetako bat dago, turkiar bat, suediar bat, brasilar bat, alemaniar bat eta Sergio Toribio jatorriz donostiarra. Frantziaren artean Rima Hassan, eurodiputatua dago. Je m'appelle Rima Hassan, je suis franco-palestinienne, je suis à bord du navire humanitaire en direction de Gaza. Si vous voyez cette vidéo, c'est que nous avons été interceptés soit par l'État d'Israël. Halere Europar Batasunak ez du bere gain hartu ardurarik eta kasua estatu bakoitzeko gobernuek kudeatu behar dutela azaldu du. Macronek atxilotutako frantziarrak lehen itzultzea espero duela esan du. Atxilotuen artean dago Greta Thunberg aktivista ezaguna ere. I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as soon as possible. Bere kasuaz, Suediako gobernuak dio ez dagoela arriskuan eta ez duela kontsulatuaren babesi beharko. Okay, my name is Sergio Toribio from Spain. If you are seeing this video, we have been intercepted. Sortzez donostiarra den Sergio Toribioren kasuan Espainiako gobernuak Israelek Espainian duen negozioen arduraduna deitu du kontuak eskatzeko. Herritarren aldetik protesta indartsuak izan dira hala ere, askatasunaren ontzidiaren deiari erantzunez izan dira mobilizazioak Europako hainbat hiritan, nagusia Parisen Errepublikaren plazako soinua da hau. Israelek atxilotutakoen artean Blast agerkariko kazetari bat ere badago, Janis Mandi, haren askatasuna eskatu dute bere redakzioko kideek. On considère cette arrestation comme une atteinte grave à la liberté de la presse. On appelle les autorités françaises à intervenir fermement pour sa libération. Nazio batuen erakundetik Francesca Albanesek salatu du erasua. From an international law point of view,
Israel has absolutely no authority to stop the flotilla. Israelek ez duela eskuminek nazioarteko uretan gogoratu du eta bere bidea egiten utzi beharko liokela askatasunaren ontzidiari. Sumut izena daraman elkartasun karabana abiatu da Tunisiatik Gazara bidean 1000-tik gora voluntariok osatutako taldeak Rafako mugaraino iritsi asmo du. Kasu honetan karabanaren helburua ez da laguntza eramatea, inguruko herrialdeetan eragin eta Israelengan presio egitea baizik. 30 herrialdetatik gorako herritarrek osatutako karabana da Sumut izena daramana pertseberantzia gisa itzuli daiteke. Tunisiatik abiatu eta Libia eta Egipto zeharkatu ostean, ostegunetik aurrera espero dute Rafa ingurura heltzea. Eta bien bitartean, beste 14 hildako erakin ditu Gaza Humanitarian Foundation deiturikoak. Gazan egindako elikagaien banaketa berri batean ohiko bilakatu da elkarte honen elikagaien banaketarekin erasoak izatea. Tiroak izan dira berriro eta 14 hildako Estatu Batuek eta Israelek eskutik abiatutako laguntza ekimen honen esku hartzeetan dagoen 130 palestinar hil dituzte eta 1000-tik gora dira zaurituak. Nazio Batuen erakundeari iskin egin eta paraleloan antolatutako elikai banaketa da fundazio honena. Gazako gobernuak trampa hilkor sistematikoak sortzen dituela salatu du berriz. Israeldar ejertzitoaren eskutan diren eremutara erakartzen dituelako gose ziltzen ari diren palestinar. Israelen okupazio mekanismo hutsa dela diote palestinarrek eta ez erakunde humanitario bat. Informazioaren aria, naiz irratia. Imanol Pradales Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak iragarri du 2027an Euskara biziberritzeko kongresu bat egingo dela. Irailean hasiko dira prestaketa lanak. Euskal gizarte osoari, erakundei eta alderdi politikoei dei egin die horretan parte hartezaten jauzi kualitatibo baten bila Itsasoleon. Bilbon 270 lagunek parte hartu duten ekitaldi batean eman du Pradalesek kongresuaren berri. Euskarak Espainiar aginteen aldetik jasaten dituen erasoak aipatu ditu batetik eta erabilera indartzeko beharra bestetik. Azken elementu horrekin kezkatuta ageri da Lakuako gobernuburua, baina ezagutza mailarekin ordea pozik. Aipatu duenez, 5 urtetik gorako herritarren artean ia 898.000 dira euskaraz ondo ulertu eta hitz egiten dutenak. 1981 urtean 522.000 zirela gogoratuz. Gaur egun, ia 366.000 hiztun gehiago garela aipatu du. Erasoei dagokienez pasaden ostiralean, Bartzelonan ospatutako presidenteen konferentzian bizi izandakoak salatu ditu, izan ere Isabel Díaz Ayuso Madrilgo erkidegoko mandatariak foroa utzi zuen bera euskaraz hitz egiten hasi zenean, eta PPek gobernatutako erkidegoetako beste presidente batzuek ez zuten aldibereko itzulpen zerbitzua erabili nahi izan. Zergaitik jasan behar ditugu pasaden ostiralean Bartzelonan, presidenten konferentzian bizitako jarrerak bezalakoak. Zer egin behar dugu elkarrekin aurre egiteko. Ayusoren jokabidearen atzean, gizarte ulertzeko modu intolerantea eta kolore bakarrekoa dago, bai. Desberdina ukatzen eta baztertzen duen identitate hegemonikoa. Herri oso baten aurkako errespetu gabezia. Pentsamendu anakroniko horrek, gure historiako unerik ilunenak gogoratzen dizkigu. Eta ez dugu atzera pausurik onartuko. Guk balore demokratikoak eta gure herri nortasuna defenditzen jarraitzuko dugu, gurea eginez. Gure herrian askotan abesten dugun bezala, euskara da euskaldun egiten gaituena, eta gu euskalduna gara, euskal errukoak Ayuso anderea. Lehendakariak gogora ekarri du kongresu honen aurrekari gisa 1956ko lehenengo Euskal Mundu Batzarrak Jose Antonio Agirre lehendakaria buru izan zuela, hizkuntza gutxitu askorentzat une kritikoa bizi zenean. Informazioaren aria.
Euskal zinemaren 4 film klasiko zaharberritzen ari dira Boloniako laborategi batean. 100 metro zergaitik panpos oraingo zitzen gabe eta 16garrenean aidanez lanak dira. Ez adin itaz kezka. Zaindu nire keinua eta salto egin. 16garrenean aidanez Angel Lertxundik idatzitako liburuaren moldaketa da Imanol Uribezen filma egitekoa, baina azkenean Lertxundik berak egin zuen. Zuzendaritzarea hartu berri izan nuen, bueno, eromen bat. Eromen bat, azkenean, zerak 40 urte buruan, ona ekarri naune. Orduko lanak izan ditu gogoan idazleak zaharberritzearen berri emateko agerraldian. Lakuako gobernuak sustatu du ekimena eta Euskadiko filmatekiaren eta EITB-ren bitartez gauzatuko da. Filmatekiko zuzendariak eraberritze honen garrantzia azpimarratu du Josean Fernandez. Berriro ere Euskal Ondare Zinematografikoa aro digitalera ekarri nahi dugu, belaunaldi berriek deskubritu dezaten eta lehendik ezagutzen zutenek baldintza onenetan film hauek berrikus ditzaten. 1985koak dira aipatutako 16garrenean aidanez ez gain, Alfonso Ungriak zuzendu zuen 100 metro eta Xabier Elorriagak landu zuen zergaitik panpos lanak. Problema netzat, esperientzia gabe, gidoireli bezala, dramatikoa bezala, gauz izan da, nola eraman relatu hori, Arantxa Urtebekaren relatua, hain sentimentala, hain poetikoa, hain barrutik esan da. Elorriagak berak esan bezala, Arantxa Urretabizkaiaren liburua pantailatu zuen, urtebete beranduagokoa da oraingo zizengabe filma, Jose Julian Bekadonak zuzendutakoa. Irailean ikusiko dute argia lan eraberrituek Donostiako zinemaldiko klasikoak zailean. Cornelio! 5 minutu zoragarri pasatu dituk! Zaietu beharko gaitukala! Tira berriro! Cornelio! Zingoek! Kobaik mazikina! Ez saltu inore! Ez saltu egin! Ez! Kobardia! Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan, historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Naiz Irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo izurela naiker. Hasi zara? Aspaldi ez duela esaldi hori entzuten. Pertsona hona naiz. Endabiziko kantu honetan, ez, Aulen kontrola honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feixerra. Feixerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Beha gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta Feixerraren arteko desberdintasuna? Nik Feixerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, bai, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Xabiroi. Ordunen ere, jotze duna. Tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baino nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko. Orduan, bueno, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrek eragin. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteleako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Naiz Irratian hitz egiteko entzun egiten dugu.
informazioaren aria. Goizeko 7:00 jotzear direla horrela dio gaurko Gara eta Naizen editorialak. Ameriketako Estatu Batuak injustiziaren aurka kalean. Erresistentzia eta protestak ari da eragiten Trumpen administrazioak migranteak atxilotu eta deportatzeko politika. Batzuk ez dira gure iristen, baina pasaden asteburuan Kalifornian hasi zirenek mundu osoko albistegietan topatu dute oihartzuna. Immigrazio eta aduana zerbitzuaren bulegoaren aurrean deitutako protestek istiluak eragin dituzte poliziaren esku hartzearen ondorioz. 100 gora atxilotu izan dira, tartean zerbitzuetako langileen ordezkari bat. Poliziak Los Angeleseko erdigunen egindako bilkura bat asamblea ilegala zela ebatzi ostean. Testuinguru horretan Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Guardia Nazionala igortzea erabaki du. Ezoiko neurria da, normalean Estatu bateko gobernadoreak hala eskatuta gauzatzen baita. Kasu honetan ez talako eskaririk izan ordea, eta Kaliforniako gobernadore demokratak gogor kritikatu du, presidenteari espektakulua bilatzea egotzi dio. Defentsa idazkariak erantzun dio ordena jartzeko marineak ere igortzeko prest direla esan da. Modu honetan, errepublikanoek euren politika migratorien aurkako protestak demokraten eta errepublikanoen arteko dema bilakatzea lortu dute. Bataia politiko bat mobilizazio zilegien aurrean nola jardun behar denaren inguruan. Los Angeleseko istiluek erakusten dute Trumpek indarraren bidez bakea lortzeko eginduen saiakera porrotera batekoa dela. Arazo da indarrak ez duela balio bakea lortzeko. Kontrara, mobilizazioak eragiten ditu jendeak injustizia handi gise ikusten duenaren aurka. Edozein gizartetan bakea justiziatik soilik eraiki daiteke. No justice, no peace ari dira oihukatzen herritarrak kalean. Justizia esan nahi du, pertsona guztien eskubideen errespetua indartzea, baita migranteena ere. Indarraren aldeko autuak herritarren erresistentzia estimulatu besterik ez du egiten. Errenen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina dula. Ana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin. Biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Se pone cuesta arriba, peliaguda, malparida, suelo sonreír, pienso es lo que hay, de manera intuitiva, sin salida voy para arriba, trato resistir, pa' pasarlo guay, con Asier Pai, inverosímil style, puto Yanu yo, te lo trae Biribay, sin Matías ni tal, sin pagar a las GAI, pilotaré toda esta mierda con Macía McRae, imperturbable. Ponderable, concienzudo, mimaré cada detalle, esa es la clave, sonido bruto, podés llamarme puto, pa' mí no es un insulto, al pairo sus mentiras, mi vida, mi asunto, Goragu,
puta guitarra. Solo me faltas tú para ser feliz de verdad, pero la vida es así sin aditivos. Con amplitud de miras a cada rima derribo muros. Pienso vaya ruina cuando todo me falla. La suerte es relativa y joder como raya. No ver la perspectiva positiva que entraña. Ser fiel a tu movida que te ayuda y te sana. Pienso vaya ruina cuando todo me falla. La suerte es relativa y joder como raya. No ver la perspectiva positiva que entraña. Ser fiel a tu movida que te ayuda y te sana. Estoy fuera de órbita como Laika, sin escafandra, pero soy un astronauta. Viví drama, pero es lo que hay, God. Después de la tormenta, el cielo siempre escampa. Gracias, Janu, por contar con mis barras. Por echar otro par en la barra. Donde las den Dallas, me escuchan en Dallas. Hasta ser un icono como Mia Wallace. Fui detrás de ti, pero me perdí. Me encontré solo en un desierto como Bear Grylls. Con 18 me dijeron que me iba a morir, pero no morí, solo moriría por ti. Esto es por amor, como ojo que lleva, no. Mi reflejo en el vidrio del elevador me dice que tengo madera de campeón. Y me hice esta canción solo para demostrarlo. Pienso vaya ruina cuando todo me falla. La suerte es relativa y joder como raya. No ver la perspectiva positiva que entraña. Ser fiel a tu movida que te ayuda y te sana. Pienso vaya ruina cuando todo me falla. La suerte es relativa y joder como raya. No ver la perspectiva positiva que entraña. Ser fiel a tu movida que te ayuda y te sana. Bimote sarate gamava, bimote sarate ganjate, bimote sarate gamava, mawe bimote kumakamoyela ye.
Bimole kokila kangono ya Nikilo ye Manikisi ye Bimote saratika mafa politicien te saratika njate Bimote saratika mafa mawe bimote kumakamo ya ye Bimole kokila kangono ya Nikilo ye Manikisi ye Politicien nato kuma kangola vola politicien nato kuma kangwere vola Lolo dalo kolo ya kuma Lolo kuma kangwere vola Lolo dalo kolo ya kuma Lolo kuma kangwere vola Neko Mani bawe Neko Bimote saratika mafa politicien te saratika njate Vote kase vote c'est toi Politicien nato kuma kangwere fola Politicien nato kuma kangwere fola Lolo dalo kolo ya kuma Lolo kuma kangwere fola Lolo dalo kolo ya kuma Lolo kuma kangwere fola Neko Mani bawe Neko Pameluwe Neko La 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 Neko Pameluwe Kosungurulu Neko Mani bawe Pameluwe Kosungurulu Neko Informazioaren aria, naiz irratian. Yeah. Goizeko 7 eta 53 minutu dira, heldu zaigu, nire momentu favoritoa izaten dena behintzat, asteartea dugu, eta astearte honetan, ez gara ohikoa bezain beste jende bilduko hemen, momentuz Donostian zain daukat, Aritz Santamaria, egunon? Egunon, Zaloa, aitortuko dizut ere nire momentu favoritoa dela,
Bai, ez da, eguneko momentua, bintzat elkarrekin hitz egiteko. Ez dakit entzuleek badakiten, gara eta naitzek baditula erredakzio, zenbait erredakzio, Euskal Herritik banatuta, eta Aritz eta Iker kasu honetan egoten dira Donostian, Iraia ere bai, Egoio bai, eta itsasoetan egoten gara Bilbon. Beraz, momentu hau izaten da, bintzat, elkarren artean hitz egiteko tartetxoa. Hori da, goxo, gainera. Hori da. Bueno, gaur Iraia hemen egon beharko litzateke, baina ez da egongo daukalako TFM-aren defentsa. Hemetik zorte ona opako diogu, Hori da, Iraiari. zorte on eta animo asko bai. Hori da, kontatuko dugu bihar, ea nola joan zaion. Eta Iker esango nuke, laster batean bilduko dela gure gana, baina bitartean, Aritz, zuetani, gaur gure bideoklub partikular bat ekarriko duzu. Hori da, jakingo duzuen bezala, Maite Bidartek gidatzen du bideoklube saioa eta gaur bada lapurtuko diogu behintzate izenburua. Zeren Euskal Zinemaren laun film klasiko zaharberritzen ari dira Boloniako laborotegi batean, eta film horiek dira 100 metro, zergatik Panpox, oraingoz izen gabe, eta 16. aidanez lanak. Gainetik komentatuko dizkizut, eta gero kontatuko dizut zaloa zergatik ekarri dudan gaurkoan. Hau, bale? 16. aidanez, Angel Lertxundik idatzitako liburuaren moldaketa da. Hasiera batean Imanol Uribe zen filma egiteko, baina azkenean Lertxundik berak egin zuen. Lakuako gobernuak sustatu du ekimen hau, eta lanak 1985koak dira, baina oraingoz izen gabe filma Jose Julian Bakedanok zuzendutakoa bada urtebete beranduagokoa da. Eta nik hau ekarri dut pixkat aitzakia gisa, zeren azken asteetan ibili naiz streaming plataforma ezberdinetan seriak eta pelikulak ikusten, eta beti gertatzen zaidan moduan kostatu zait gehiago. Pelikula edo telesaia aukeratzea, pelikula bera ikustea baino. Horietakoa zara, Bai. Pasatzen dut denbora pila bat zein pelikula ikusiko dudan aukeratzen, eta, zuk dakizun moduan goiz sartzen garen ez denera, nik goiz ere, 9 eta erditarako, 10 banago ohean, orduan pelikula hasi bezain pronto kasik oheratu behar naiz. Orduan ez dakite zuri edo zuk ere arazori duzun? Egia esan, batzutan bai, beste batzutan ez. Niri gertatzen zaidana da, daukadala, ez dakit euskaraz nola esaten den, ruido de fondo hori edo, fondoko zarata entzun bitartean logeratzearen ohitura. Eta da ohitura, beste batzuetan zaratarik gabe ere lo hartzen dudalako, baina, jartzen dut horrela pelikulamen bat edo telesairen bat, bereziki askotan gustatzen ez zaidana edo gehiago hori zarata hori izateko. Eta batzuetan gertatzen zait, engantzatuta nagoen telesaiak ikusten ditudala momentu horretan, eta amaitzen dut nazkatzen, inoiz ez dudalako kapitulo bat amaitzen. Eta orduan, beti nago, eta gainera geratzen naiz lo, telesaia martxan dagoen bitartean, eta gero beti nago ezin jakinda non gutzi dudan, non ez, eta gertatu zait hori pila bat telesairekin, telesaia ikusten hasi, eta amaitu ez, gogaitu egiten naizelako. Bai, eta logeratzean aria galtzen duzut horrengo egunean ez dakizu non utzi duzun, ez? Hori da. Eta zein film pelikula mota gustatzen zaizkizu? Ez dakit. Ez daukat bereziki bat. Komedia romantikoak ez zaizkit gustatzen. Ados? Hori seguro. Beldurrezko filmak ere ez zaizkit gustatzen. Baina bestela, akzioa ere, Eta pelikula historikoak bai ala ez?
Bai, pelikula historikoa, bai. Vale, nik bi gomendio emango edo ekarriko dizkizuet, azken aldian ikusi ditudan bi pelikula dira. Lehenik eta behin, El Ministro de Propaganda izenekoa, da Hitlerren propaganda ministroaren inguruan Goebbels ikerrek ondo esan duen bezala, bere bizitza du izpide eta benetan interesgarria iruditu zait. Bide batez Iker, zuk zer pelikula ikusten dituzu edo? Bigarren mundu gerra ikusten duzunez. Hori bai, eta ez bestela pelikula txarrak orokorrean. Eta ikusi duzu El Ministro, ez, bada, hortxe gomendioa. Eta bigarrenik 24. zenbaki, el número 24 ere, bigarren mundu gerrakoa, asko gustatu zait, Noruega aldeko historia bat kontatzen du, eta zinez interesgarriak... Kuriositate bat. Urpekariarekin dago lotuta? Ez. Zen Norvegian ez dakiz zergatik, Norvegiako bigarren mundu gerrako pelikula asko urpekariakin lotzen dituzte. Ez, kasu honetan ez, baina ere oso gomendagarria. Eta nik pixkate gaur gairik gabe etorri nahi zenez, pixkate hauek ekartzen dizkizuet. Eta gero, fikzio aldetik ez dakit telesaiak ere ikusten dituzuen, baina azken aldian ikusi dute El Eternauta, Argentinako telesai bat, okerez banago 6 edo 8. Ricardo Darín protagonista duena. Ematen du badaki dela pila bat, parean tokatu zaite. Elkarrezketa bat ikusi nuen Darinena, eta gaia interesgarri iruditu zitzaidan. Baina pixkat distopikoa da. Oso, bai. Eta ez dakite 6 edo 8 atal dituen, ordu betekoak, beraz ere ikusteko denboraz ondo baldin bada zaudete, gomendagarria ere. Begira. Nik apuntatu ditut, gomendioak. Eternautak itxura oso nazuen. Bai, nire gustatu zait. Ikusi zenuen Broncanoren... Bai, hori ikusi nuen, elkarrezketara ikusi nuen, eta bestetik Ricardo Darín zegazte dagoen. Flipante. Tipoak zemat urte dituen jakin nuenean, esan nola posible? Ez da Benito Lertxundi bakarrik ez dena zartzen. Bai, ostras. Eta gero nik ikusi ditut aurten zerak zituzten biak. Oskarrak ez, goiak zituzten biak. Zintzuk? Eta? Netxez du gogoratzen izen bururik. Vale. Bat zera zen, La Infiltrada. Bai. Eta bestia zen Bartzelonako auzo bat. Bai, el 47. El 47. Zemaki esan duzunan 24 esan duzu. Berdina. Eta irutizitzezkian biak ere flojoak. Bai. Nik el 47 ikusteko asmoa badut, La Infiltrada ez, egia esan. Nik biak ikusita eta bietan historia, kontatzen historioa, ados. Zuzenago edo, karrago edo, biak polemika sortu dute. Baina iruditu zaizkit, evidentegiak diren pelikulak, teknikoki ez zaizkit iruditu, esan duzula, ze plano, ez tekiz ez. Iruditu zaizkit, besterik gabeko ekoizpenak, saridunak izateko. Sari dut, ze sariak irazi dituzte. Bai. Besterik gabekoak iruditu zaizkit, ez dakit besteko izpenak nolakoak izango ziren, sariak horiek eraman. Ez de cinefiloa, barkatu zinema nintzen aritzen. Azkeneko ikusi nuen La Dama Negra izan daiteke? Horein Carmen Machiren pelikula berria. Nik azkenekoa Viaje fin de curso Mallorca. Hori ikusi dut. Eta fa. Hori da lo geratzeko pelikula horietako bat. Keba. Lerdokeria gehiagik gertatzen dira lo geratzeko ere. Gainera horrekin lotuta, garen da, kurtso amaierako bideak eta egiteko gare, eta bat eta beste. Goizeko 7:00 iritsi dez pixka berandu segona, baina Donostian egoan 25 gutxi edo horreko zerbait. 3 pertsona ondartzara zibazen ja. Ostras. Trenetik zetozela ikusten zen. Aupa. Eta ja ondartzara zibazen. Goizeko 8:00 gutxi eta esatero, ostras. Hau da, tanorexia duena jendea. Bai. Edo bestetik, edo bestela oso ondo zaintzen dira.
Hau da, goizeko eguzkizpiak hartu behar direla esaten dute medikuek, 10:00 ja ez dela eguzkirik hartu behar, ordea eguzkiako horrek jotzen dela eta bi aukeretako bat, baina uste dut lehen dabizikoa zela, ikusita ze planetan zioa zen. Ostras! Bai. Zuek kurtso amaierarako bidaia, 18 urterekin nora egin zenuten? Atortxurrokera. Benetan? Benetan. Nik erromara. Ez genuen izan kurtso amaierako bidairik institutuan, ez genuelako dirurik, baina... Eta zerutelako antolatu? Ez, aurreko urteetan joan izan ginen Londresera eta Parisera. Eskolak antolatzen zizuen? Institutua, ez, guk antolatzen genuen. Eta eskola engantzatzen genuen, behar genuela. Karo, zuek horrela jote, eske gure kontura jote ginen. Ez. Gero hori da, nire klasekideak eta kuadrillakoak joan ziren batzuk Benidorrera, selektibitatea amaitu genuenean, eta beste batzuk Atortxurrokera joan ginen. Nik batxiergoaren lehenengo urtean ikasbidaia ikastolarekin Erromara eta bukatu genuenean lagunekin Saloura. Salou. Bai, hori da, aste betez Saloura. Gu Mallorca. Bai, ojo. Orduan merkea zen, guk aste osoa orduan, hegaldi eta guzti, ordaindu genuen 240 euro, Aste osoa, 240 euro, gero beste parrandan gastatu genuen. Hori esan barra dago. Eta ikusten dituen irudiak eta nik esaten nuen. Eta, eske, guri hau etzegulako gertatu. Benetan, gu izan gintenzkeen, pelikula hortan gertatzen diren gauzak egin dituztenak. Lasai asko, bueno, estintoreak ustut horrelako gauza gertatu ziren, gure hotelean gertatu ziren, nik ez dut ukatuko. Ezin niri gertatuta nahiko suabe bili ginen, gaur egun, bai, salbajatuko ibiltzen dela, taxietatik ies egin eta karreretan jendea horrelako gauzak ikusten ziren, esari dut. Ez dela zerbait gaurko gazteek egiten dutena, baizik eta lehenik egiten zena. Eta bitxikeria moduan, aste honetan egon naizenean Bartzelonan Kaleian egin dut, eta gertatu zait, ikasbidaia 2002an egin genuen hotelaren pareko hotelean egon naizela. Bai, Kaleia de Palafrugell, Ez, Kaleia de Palafrugell, ez Kaleian, Kaleia de Maresmak. Bai, eta oso bitxia izan zen egoera, iritsi eta esaten nuen. Ez da posible. Ez da posible, hotel honetan egon ginen. Eta, Kasualitatea. Bai, kasualitate politak. Atzo geratu nintzen flipatzen, orain da ikasbidaiak egiteko momentua eta graduazioen momentua ere. Bale, atzo etxean nengoela, sukaldatzen, de repente, txaranga bat. Da, nire pixukideak esan zuen. Ez dakin ongo jaiak dira, Bilboko auzo bateko jaiak. Eta hurbildu ginen balkoira, eta ziren graduatu berri batzuk, horrela, elegante jantzita denak kristalera, diskoteka batera bidean, txaranga baten atzatik flipatzen geratu nintzen. Zer nivela. Esango nuke erizainak zirela. Nik graduazioen temarekin nago piskatola kokotela. Zuek joan zineten zuen graduazioa? Ez duen ez da horlako argazkirik egin, ez duen horlako ezer egin. Eta pena dut, gara harta sosik genuen, ikasbidaira karrerakora ez ditzela joan. Hor badut pena puntua sosik genuen, eta bueno, bestelako esperientziak eraban ditut, gero eta lagun honak ere, bai. Bueno, eta graduazioko zera bat etorrezit irudi bat, baina zabaldu den azkeneko urteetan gertatzen dena, baina hori beste egun baterak utziko dugu. Hori biharko utziko dugu. 3 minutu geratzen zaizkigu zortzirak bitarte, ikarrek zure gaurko tartea? Begira, talde berri bat, Bizai Nafarroteaik dator, diskoa atera berri dute. Diskoan nolabait ere Mikel Irazoki izan dute ekoizle lanetan, posteko hau, Mikel Irazoki ez delako soilik jazkeneko urtetan Miguel Bosean eta Rojatauekin soilik ibiltzen, baizik eta Euskal Herriko talde gazteekin ere ari delako lanean, eta, Nafarrotik datoz, Michaelen estudioan izan dira, eta hemen naiz izeneko diskoa atera dute. Bertan, kantu bat, azken aurrerapen kantu hori, eta nik uste dut, inpartek ezpaizu osorik edo ia osorik entzuten utziko ditugu lentzuleak, Idoia Asurmendirekin egin dute azken kantua, azken aurrerapen kantua, eta merezi duenak izena du. Nik uste merezi duela, eta iruditzen baldin bazaizu bentsat, horrela bukatzo badugu. Oso ondo. Bikain. Oso ondo. Entzuko dugu. Ondo izan. Aio. Zu
Kontuak hartu ondoren gelditzen den ondorioa da gure kondaira. Gezurrezko izaki bat eta bat ez dira beti bi. Burla egin nahi nioke baino gaur ez dut indarrik. Gabeziak egarriz, ez dut triste egon nahi, baino bitragorekin ja ez dakit. Iespetea ziegi bada, gure artean geratu da dira. Inoiz jakinen ez dituzun gauzez josian nago ni. Hartu alautzi, eman ta eman. Zure hizkerarekin gaizki harremantzen naiz, baino ez da bertzerik, baino ez da bertzerik. Gabeziak egarriz, ez dut triste egon nahi, baino Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Ekainak 17 hau da eskirotzeko BSH-ren lantegiaren azken eguna. Bertako 655 langileak kaleratuko dituela iragarri du enpresak 6 hilabeteko negoziaketen ostean. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok. Espainiako ministerioak, Nafarroako gobernuak eta enpresa batzordeak itxiera atzeratzea eskatu zuten lantegiaren etorkizuna bermatuko zuten proiektuak garatzeko, baina BSH-ko zuzendaritzak ez du kasurik egin. Maria Txibitek erabakia kritikatu du eta Nafarroako gobernuak lantegiaren berrindustrializazioan duen konpromisoa azaldu du. Nosotros como gobierno, también lo ha hecho así el Ministerio, le hemos trasladado nuestro desacuerdo con esta decisión. Se está trabajando proyectos industriales que pueden resultar... Langile batzordeko ordezkariak Bruselarako bidean zeuden albistea jaso dutenean kaleratzen berri izan ostean, grebastea erabaki dute. Ha anunciado el cierre definitivo de la planta de BSH Esquiros por parte de la multinacional, que se alegan causas organizativas y productivas, que el periodo de consulta se va a iniciar el día 17 de junio. Askatasunaren ontzidiko Madlin belaontzia Axodoleko portura eraman dute. David Menzer, Israelgo gobernuaren bozeramaleak azaldu duenez, ekintzaileak laster deportatuko dituzte jatorrizko herrialdetara. Israel took control of the selfie yacht. It went smoothly, thankfully, 0 casualties. They were towed to Israel's Ashdod port. We made sure they had plenty to eat and drink. Bozeramaileak ekimena barregarri utzi nahi izan du, flotilla bat baino gehiago selfientzako jate bat zela adierazi baitu. Eta zarata hauek ere badira, hasi berria den eta sumud izena daraman elkartasun karabana. Tunisiatik abietu da, Gazarabidean, 1000 goiti voluntariok osatutako taldea Rafako mugaraino iritsi asmodu. Kasu honetan karabanaren helburua ez da laguntza eramatea, inguruko herrialdeetan eragin eta Israelengan presioa egitea baizik. Lakuako gobernuak ez du Euskal Enplegu Publikoaren legea aintzat hartu Alfonso Arriolaren izendapenerako. Gasteizko Legebiltzarreko PPko taldeak gogora ekarri du Euskal Enplegu Publikoaren legearen 178. artikulua, honek utxikite oso larritzat jotzen du ordenamendu juridikoa errespetatzeko bete beharra ez jarraitzea. Santiago López Legebiltzarkideak aferari buruzko idatzizko galdera helarazi dio Maria Ubarretxena sailburuari, erantzunak dio Arriolaren epaiketa suposatu zuen egitateak ez zituela funtzionario gisa egin. Eta Imanol Pradales Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak iragarri du 2027
17an Euskara bizi berritzeko kongresu bat egongo dela. Irailean hasiko dira prestaketa lanak. Euskal gizarte osoari, erakundei eta alderdi politikoei dei egin die horretan parte har dezaten jauzi kualitatibo baten bila. Baina proposaturiko jauzi honetaz harago, Lerroburuetara heldu den aipamena, ostiralean Isabel Díaz Ayusorekin izandako talka izan da. Zergaitik jasan behar ditugu pasaren ostiralean Bartzelonan, presidenten konferentzian bizitako jarrerak bezalakoak. Zer egin behar dugu elkarrekin aurre egiteko. Ayusoren jokabidearen atzean, gizarte ulertzeko modu intolerantea eta kolore bakarrekoa dago, bai. Desberdina ukatzen eta baztertzen duen identitate hegemonikoa. Herri oso baten aurkako errespetu gabezia. Pentsamendu anakroniko horrek, gure historiako unerik ilunenak gogoratzen dizkigu. Eta ez dugu atzera pausurik onartuko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Oiko autopilaketak daude Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan pegi. Ederto ba, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Udasasoiko eguraldia nagusituko zaigu astearte honetan eta lurraldearen hego isurialdean gainera beroa zakarra izango da. Goizean batetik kostaldean eta bereziki Bizkaian hodei baxu batzuk agertuko dira, bestetik goi-hodei fin batzuk agertuko dira zeruan, baina bereziki hodei baxu hauek eguerdirako desagertuko dira eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joerarekin jarraituko dugu, giro eguzkitsuarekin eta giro bero xamarrarekin, baina arratsalde erditik aurrera barrena bero hodeiak garatuko dira eta iluna barretik aurrera ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira lurraldearen barnealdean, bereziki Araban eta Nafarroan, puntualki ekaitz handi xamarrak izatea baztertu gabe eta kazkabarra botatzea ere baztertu gabe. Haizeak hego ukitua izango du, kostaldean beti ere iparra izan nagusituko da, ekaizkunetan erne bolada oso gogorrak eman baita daitezke, gauean hori bai hego haizean nagusituko da lurralde osoan eta bizitu egingo da. Temperatura minimoak eta maximoak nabarmen gora egingo dute, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean errendituko dira eta goiza benetan epela izango da, bereziki lurraldearen hegoaldean, maximoak ere gora egingo dute esan bezala, Kantauriar isurialdean 23 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, kontraste handia izango da, kostaldetik kilometro gutxi barrura eginezkero, eta hego isurialdean 32 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz, Nafarroa hegoaldean. Jarraizpurua teknikan, ekainak 10 dugu asteartea. Euskal Herriko gida. Txangoak antolatzeko aholku baliagarriak, ibilbideak, jatetxeak, tabernak, ostatuak eta aisialdirako kulturgune eta jaietako proposamenak. Eskura ezazu, salgai ekainaren 14an eta 15ean. Euskal Herriko gida. Gararen eskutik. Hogeita 6 urte, 30 edizio eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da azken atortxu rock. Uztailaren 24tik 27ra zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Informazioaren aria. BSHek eskirotzeko lantokia alduden ekainaren 17an itxiko du. Nafarroako gobernuak bestelako alternatibetarako denbora tarte askatuaren enpresak 655 langilearen kaleratzearekin aurre egitea erabaki du exekutiboak enpresaren erabakia kritikatu duelarik. Hain zuzen, helduden astean hasiko da enplegu erregulazioaren negoziaketa eta 655 langile kalean geldituko dira, langileen zerrenda ere 1000 langiletara hel daiteke, zeharkako lanpostuak aintzat hartuta ere, eta hain zuzen Espainiako Ministerioak, Nafarroko gobernuak eta enpresako batzordeak itxiera atzeratzea eskatu ez zuten lantokiaren etorkizuna bermatuko zuten proiektu alternatiboak garatzeko, baina BSHko zuzendaritzak ez du kasurik egin. Maria Txibitek erabakia kritikatu du, eta Nafarroko gobernuak lantegiaren berrindustrializazioan duen konpromisoa azaldu du. Nosotros como gobierno, también lo ha hecho así el Ministerio, le hemos trasladado nuestro desacuerdo con esta decisión.
se está trabajando proyectos industriales que pueden resultar solventes, proyectos industriales de los que íbamos a tener noticias, de que los que tendremos noticias en un par de semanas. Llevamos reivindicando que se flexibilice. Langilei konprometituta daudela esan die Txibitek eta etapa berri honetan alboan izango dituztela. Mikel Irujo ekonomia sailburuak ere gizatasun falta salatu du. Flexibilitatea, malgutasuna eskatu dugunean egin dugu zintzotasunez. Denbora gehiago behar da horrelako prozesu baten aurrean inbertsore berri bat aurkitzen. Ez etxa borobila izan da. Eta argi utzi dute gaur egun bere lehentasuna ahalik eta behin iztea dela. Langile batzordeko ordezkariak Bruselarako bidean zeuden albistea jaso dutenean gaurkoan bertako hainbat komisariorekin biltze aurreikusten da, baina kaleratzen berri izan ostean greba hastea erabaki dute ere. Ha anunciado el cierre definitivo de la planta de Besechesquiros por parte de la multinacional, que se alegan causas organizativas y Edabidetara helarazitako arbatean BSH-ko zuzendaritzak 2024 urteko abenduan iragarritako kaleratzeak bete dituztela aldarrikatu dute. Eskirotzeko plantaren arazo nagusitza jo dute, honen gehiegizko produkzio gaitasuna, etxetresna elektrikoen eskaria jaitsi egin den garaian. Eta lan arlotik ere, protestan izan dira Osakidetzako beharginak, sindikatu guztiek giza harremanen kudeaketa salatu dute, hain zuzen elkarretaratzeak burutu dituzte ospitale eta lehen mailako arretagunetan, behin-behinekotasun tasa jaistea eta hautaketa prozesuak eraginkortasunez antolatzea aldarrikatu dute. LHH, la BSM, Comisiones Obreras UGT, SK eta USAE sindikatuek deituta egin dituzte mobilizazioak Osakidetzaren lantoki guztietan. Behin-behinekotasun handia dagoela, kudeaketa privatizatzen ari dela eta honek giza baliabideen arloan kontratazioan dagoen kudeaketa eta prozesuaren gabeziak agerian utzi dituela ohartarazi dute Labeko Aitor Larrea. OPA ja dena soluzionatua egon behartzun, eta 6 hilabete ondoren, OPE gain jarri hauek ez dira oraindikan ez dute bukatu, de hecho oraindikan jendeak ez daki udaran nun egongo da lanean, ez dute ezer finkatu. Osakidetzako egonkortze prozesua 2024ko abenduaren 31 baino aurretik egin behar zela zigoen legeak, baina 6 hilabete pasata oraindik egin gabe dago. Sailburuak egin gabe eta lan eskaintza publiko berriak iragarri ditu eta plantillak ez daki noiz etorriko diren ordezkoak betetzeko falta diren postuak. Elako Oian Alarreta. Kontratazio zerrenda berriak edo eguneraketa bat egin da eta desastre hutsa izan da, gainera zerbitzu hori kanpotik kontratatu dute, enpresa pribatu batek kudeatzeko. Plantillak atzerapenak ditu, kontratazioak ez dira garaiz egiten ari eta enpresa pribatuaren esku utzi dituztela ohartarazi du, honek kaosa areagotu du. EAJak goraipatzen duen kolaborazio publiko-pribatuak ondorio larriak uzten dituela langileengan salatu dute. Informazioaren aria. Goizeko 8:11 askatasunaren ontzidiko Madlin belaontzia Ashdodeko portura eraman dute. David Menser, Israelgo gobernuaren bozeramaleak azaldu denez, ekintzaileak laister deportatuko dituzte jatorriko herrialdetara. Israel took control of the selfie yacht. It went smoothly, thankfully, 0 casualties. They were towed to Israel's Ashdod port. We made sure they had plenty to eat and drink. And of course they'll be returned home to their countries as soon as possible. Bozeramaleak ekimena barregarri utzi nahi izan du, flotilla baino gehiago selfintzako jate bat dela azaldu baitu Jon Telleria. Euren pasaporteari esker ez dituztela torturatuko espero dute askatasunaren ontzidiko ordezkariek, baina voluntarioek bizi duten egoera onarte zina dela salatu dute. Bart gauean iritsi da Madlin ontzia Israelgo Ashdod hiriko portura. Israelek jakinarazi du atxilotuta dituzten denboran urriaren 7ko erasoen inguruko pelikula bat ikusaraziko dietela eta ondoren deportatu egingo dituztela. Atxilotzerako prest utzi zituzten bideoetan euren jatorreko estatuei presio egiteko deia egin zuten ekintzaileek. My name is Yasim Najjar and I'm from Germany. If you're seeing this video, we have been intercepted at sea and kidnapped by the Israeli occupation forces or by one of its allies complicit and actively participating in the genocide of Palestinians.
Frantziako estatukoak dira atxikitako voluntario gehienak, 6 guztira herberetako bat dago, turkiar bat, suediar bat, brasilar bat, alemaniar bat eta Sergio Toribio jatorriz donostiarra. Frantziaren artean Rima Hassan, eurodiputatua dago. Je m'appelle Rima Hassan, je suis franco-palestinienne, je suis à bord du navire humanitaire en direction de Gaza. Si vous voyez cette vidéo, c'est que nous avons été interceptés soit par l'État d'Israël. Halere Europar Batasunak ez du bere gain hartu ardurarik eta kasua estatu bakoitzeko gobernuek kudeatu behar dutela azaldu du. Macronek atxilotutako frantziarrak lehen itzultzea espero duela esan du. Atxilotuen artean dago Greta Thunberg aktivista ezaguna ere. I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as soon as possible. Bere kasuaz, Suediako gobernuak dio ez dagoela arriskuan eta ez duela kontsulatuaren babesi beharko. Okay, my name is Sergio Toribio from Spain. If you are seeing this video, we have been intercepted. Sortzez donostiarra den Sergio Toribioren kasuan Espainiako gobernuak Israelek Espainian duen negozioen arduraduna deitu du kontuak eskatzeko. Herritarren aldetik protesta indartsuak izan dira hala ere, askatasunaren ontzidiaren deiari erantzunez izan dira mobilizazioak Europako hainbat hiritan, nagusia Parisen Errepublikaren plazako soinua da hau. Israelek atxilotutakoen artean Blast agerkariko kazetari bat ere badago, Janis Mandi, haren askatasuna eskatu dute bere redakzioko kideek. On considère cette arrestation comme une atteinte grave à la liberté de la presse. On appelle les autorités françaises à intervenir fermement pour sa libération. Nazio Batuen erakundetik Francesca Albanesek salatu du erasua. From an international law point of view, Israel has absolutely no authority to stop the flotilla. Israelek ez duela eskuminek nazioarteko uretan gogoratu du eta bere bidea egiten utzi beharko liokela askatasunaren ontzidiari. Eta aipatuko dugu baita ere Sumud izena daraman elkartasuneko karabana berri bat hasi dela Tunisiatik Gazara bidean, milatik goiti voluntariok osatutako taldea Rafako mugaraino heltzeko asmoa du. Kasu honetan berriz karabanaren helburua ez da laguntza eramatea inguruko herrialdetan eragin eta Israelengan presio egitea baizik. 30 herrialdetik gorako herritarrek osaturiko karabana da Sumud eta pertseberantzia gisa itzuli daiteke. Tunisiatik abiatu eta Libia eta Egipto zeharkatu ostean ostegunetik aurrera espero dute Rafa ingurura heltzea. Eta aipatuko dugu beste 14 hildako eragin dituela Gaza Humanitarian Foundation deiturikoak bertan egindako elikagaien banaketa berri batean. Ohiko bilakatu da elkarte honen elikagaien banaketarekin erasoak izatea. Tiroak izan dira berriro eta 14 hildako. Estatu Batuek eta Israelek eskutik abiatutako laguntza ekimen honen esku hartzeetan dagoeneko 130 palestinar hil dituzte eta 1000tik gora dira zaurituak. Nazio Batuen erakundeari iskin egin eta paraleloan antolatutako elikagai banaketa da fundazio honena. Gazako gobernuak trampa hilkor sistematikoak sortzen dituela salatu du berriz, Israeldar ejertzitoaren eskutan diren eremutara erakartzen dituelako gosez hiltzen ari diren palestinarrak. Israelen okupazio mekanismo hutsa dela diote palestinarrek eta ez erakunde humanitario bat. Eta Jacqueline Ribault, amona frantsesak 6 eta 9 urteko 2 biloba zituen Gazan. Hauek nazionalitate bikoitza zuten eta Israelek hil egin ostean salaketa jarri du Pariseko auzitegi judizialeko gizateriaren aurkako krimenen atalean. Abokatuak eskatu zuen bi adingaben hilketa gerra krimentzat, gizateriaren aurkako krimentzat eta genozidiotzat jotzeko. Riboltek justizia eta alerta eskatu ditu gatazkak eskualdean dituen giza ondorioei buruz. Peut-être avec ce type de plainte et avec d'autres manifestations, démonstrations, tout ce qu'il faut faire pour faire cesser ce nettoyage ethnique et protéger la population, les femmes, les enfants, les hommes de la bande de Gaza. Voilà aussi l'objectif de cette plainte. Abderrahim eta Jana Abugerri txikiak 2023ko urriaren 24an hil ziren. F-16 ehiza hegazkinek jaurtitako 2 misilek familiarekin babesten ziren etxea jo zutenean. Faluja eta Beitlai artean Gazako iparraldean. 2 egun lehenago alde egin zuten etxetik leku seguruago baten bila eta ez zuten aurkitu. Adingabek frantziar nazionalitatea izateak aukera ematen dio herrialdeko justiziari erasoa ikertzeko. Parisko auzitegiak
salaketa onartu eta ikerketa penala abiatu du. Eta ez da formalitate bat. Lehen aldiz, Europako sistema judizial batek erabaki lezake Israelgo armadak Gazan egiten dituen ekintzak genozidio ekintza bat ote diren. Je ne comprends pas qu'il ne reverra plus jamais son frère et sa sœur. Et Yasmine a beau lui dire, la belle-mère aussi de Yasmine a beau lui dire, il ne comprend pas. Salaketaren arabera, Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroa, haren gobernua eta armada dira bombardaketaren erantzule zuzenak. Formalki izenik identifikatu ez den arren, idazkiak esplizituki aipatzen ditu. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 18 zabalduko dizkiogu ateak Euskal Herriko politikagintzari eta aipatuko dugu. Lakuako gobernuak ez duela Euskal Enplegu Publikoaren legea aintzat hartu Alfonso Arriolaren izendapenerako. Arriola, de Miguel kasuan prebarikazioagatik kondenatu zuten eta ez dirudi inork 11/2022 legearen hutsegite oso larririk identifikatu duenik. Alfonso Arriola Arabako Teknologia Parkeko gerentzia utzi zuen 2009 urte amaieran eta funtzionario gisa itzuli zen Lakuako gobernura. Bertan postuz igotzen joan da, de Miguel auziagatik salatua, inputatua eta epaitua zen aldi berean prebarikazioagatik bere zigorra iritsi arte. Tarte horretan ezen bi bideen bateragarritasunari buruzko txostenik egin. Egun nekazaritza saileko zuzendarietako bat da. Exekutibotik hainbatetan defendatu dute bere postua funtzionarioa dela argudiatuz. Gure herrian askotan abesten dugun bezala, euskara da euskaldun egiten gaituena. Sententzia zarago Gasteizko Legebiltzarreko PPko taldeak gogora ekarri du Euskal Enplegu Publikoaren legearen 178. artikulua. Honek hutsegite oso larritzat jotzen du ordenamendu juridikoa errespetatzeko bete beharra ez jarraitzea. Santiago López Legebiltzarkideak aferari buruzko idatzizko galdera helarazi dio Maria Ubarretxena sailburuari. Erantzunak dio Arriolaren epaiketa suposatu zuen egitateak ez zituela funtzionario gisa egin. Eta aipatuko dugu UPNeri dagokionez, Nafarroako gobernuak gauzatu berri duen torturaren errekonozimendua kritikatu duela dagoeneko 76 dira Nafarroan tortura jasan duten biktimak, kasuen erdia UPN gobernuan zela jaso zen, baina regionalistek nahiago izan dute EH Bildu kritikatu. Javier Esparza alderdiak Nafarroako parlamentuan duen bozeramaleak balorazio batzordaren aurka egin du. Y es perverso que el gobierno de Navarra permita que ocurra esto. Es decir, se puede decidir sin ningún rigor quién es víctima y quién no. UPNeko kideak erantsi du. EH Bildu erabilera zekena egiten ari dela torturapean lortutako autoinkulpazio edo inkulpazioen ondorioz kartzelan dauden presoen zigorrak berrikustea eskatzeko. Espartzak ondorioztatu du ezkerreko independentismoak biktima paper hartu eta kontakizun faltsu bat eraiki nahi duela. Eta berriz, Euskal Autonomia Erkidegoan Imanol Pradales lehendakariak iragarri du 2027ko Euskara biziberritzeko kongresu bat egingo dela. Iraian hasiko dira prestaketa lanak. Euskal gizarte osoari, erakundei eta alderdi politikoi dei egin die, horretan parte har dezaten jauzi kualitatibo baten bila. Bilbon 270 lagunek parte hartu duten ekitaldi batean eman du Pradalesek kongresuaren berri. Euskarak Espainiarra aginteen aldetik jasaten dituen erasoak aipatu ditu batetik eta erabilera indartzeko beharra bestetik. Azken elementu horrekin kezkatuta geri da Lakuako gobernuburua, baina ezagutza mailarekin pozik. Aipatu duenez, 5 urtetik gorako herritarren artean ia 898.000 dira euskaraz ondo ulertu eta hitz egiten dutenak. 1980 urtean, 532.000 zirela gogoratuz. Gaur egun, ia 376.000 hiztun gehiago garela aipatu du. Proposaturiko jauzia zarago, lerroburuetara heldu den aipamena ostiralean, Isabel Díaz Ayusorekin izandako talka izan da. Zergaitik jasan behar ditugu pasaren ostiralean Bartzelonan, presidenten konferentzian bizitako jarrerak bezalakoak. Zer egin behar dugu elkarrekin aurre egiteko? Ayusoren jokabidearen atzean, gizarte ulertzeko modu intolerantea eta kolore bakarrekoa dago, bai. Desberdina ukatzen eta baztertzen duen identitate hegemonikoa. Herri oso baten aurkako errespetu gabezia. Pentsamendu anakroniko horrek, gure historiako unerik ilunenak gogoratzen dizkigu. Eta ez dugu atzera pausurik onartuko.
Erasoi dagokionez, pasaden ostiralean Bartzelonan ospatutako presidenteen konferentzian bizi izandakoak salatu ditu. Izan ere, Isabel Díaz Ayuso Madrilgo erkidegoko mandatariak foroa utzi zuen bera euskaraz hitz egiten hasi zenean, eta PPk gobernatutako erkidegoetako beste presidente batzuek ez zuten aldi bereko itzulpen zerbitzua erabili nahi izan. Gure herrian askotan abesten dugun bezala, euskara da euskaldun egiten gaituena, eta gu euskalduna gara, euskal errukoak Ayuso anderea. Aurora Angel eta bere 2 eta 3 urteko seme-alabak etxegabetu dituzte Bilboko Zurbaran auzoan. Indarkeria matxistaren biktima da emakumea eta zaurgarritasun izaera aitortua du, baina epaitegiak ez du aintzat hartu hau. Hain justu, esango dugu etxe kaleratzea egin dela. Auzokide ugari bildu dira etxegabetzea eragozteko eta familiari elkartasuna adierazteko. Azet etxebizitza sindikatuak deituta. Ni un desahucio más. No toleramos ni un desahucio más. Kaleaz gain etxe barruan ere hainbat pertsona zeuden etxegabetzea ekidi nahian. Etxebizitzaren ezkaratzearen aurrean ere 10 lagun eseri dira. Naiz eta idazkari judiziala ez den agertu, udaltzainak atarira joan dira eta bertan zeudenak arrastaka eraman dituzte eta identifikatu ondoren barrura sartu dira poliziak etxean zeudenak ateratzera eta desalojoa burutzera. Etxegabetu duten emakumea Aurora indarkeria matxistaren biktima da eta zerbitzu sozialek zaurgarritasun izaera onartu diote. Hala ere, Azet sindikatuak salatu duenez, etxegabetzea gauzatu eginda. Burutu duten modua erabat irregularra dela adierazi dute, izan ere, naiz eta errekurtso bat egon desalojoa gauzatzeko agindu eman du epaitegiak. Hau ez da lehenengo etxegabetzea Bilbon eta ez da azkena izango. Orduan jakinda errekurtso bat sartuta eta onartuta zegoela etxegabetzea geldiz ezakeena eta ikusita udalerakundek ez dutela inolako alternatibarik eskaintzen, erabaki duguna da gure autoantolakuntzan fidatzea eta etxegabetzea gelditzen saiatzea. Hala ere ez dugu lortu eta hori Halaxe azaldu diote Bilboko Uriolari arratsaldeko mobilizazioaren aurretik. Udaltzaingoak ere zuen ulertzen, haiek bazeukaten etxegabetzea aurrera emateko agindua, baina zuten ulertzen hau zelan gerta ziteken. Hau horrela izan da komitibarik gabe eta errekurtso bat onartuta edukita, familia hau kalean geldituko da, esan bezala 2 eta 3 urteko seme-alabekin. Arratsaldeko 7:00 atera da mobilizazioa Zurbaran barriko Iturriondo plazatik abiatuta. Araban berriz, adinekoentzako etxe bizitzek gaueko arreta izango dute aurrerantzean. Gaur bertan sinatuko da EH Bilduk Arabako Foru Aldundiarekin adosturiko zaintza arloko neurrietako bat. Arabako EH Bilduko batzarkide taldeak atzo jakinarazi du laster martxan jarriko dutela landa eremuko adinekoentzako etxe bizitza komunitarioetan gaueko zerbitzua emateko hitzarmena. Esan genuen aurrekontu akordioa iragarri genuenean eta berriz diogu kalitatezko zaintzak hemen bertan jasotzea da Euskal Herria Bilduren lehentasunetako bat. López de Arroyabek azpimarratu duenez, herrian bertan kalitatezko zaintzak jasotzea EH Bilduren lehentasunetako bat da eta bide horretan beste urrats bat da hau. Informazioaren aria. Goizeko 8:25 direla nazioarteari ere begira eskaini beharra diogu eta esango dugu Estatu Batuetan zehar zabaldu diren deportazioaren aurkako protestak Los Angeles abia puntu izan duten protesta hauek zabaldu egin direla bestelako herrietara ere heldu dira. New York, Dallas, ala Kentuckyn 10 lagun bildu dira gobernuaren immigrazio eta aduana kontrolerako egoitzen parea. Los Angelesen aldiz, Guardia Nazionalaren 1700 kidek kaleak hartu dituzte. Testuinguru honetan, Karen Bass, Los Angeleseko alkateak aitortu du herriko biztanleak beldurrez bizi direla immigrazio eta aduana kontrolerako antolakundeak har ditzaken etorkizuneko erabakiez. This was chaos that was started at Washington, D.C. On Thursday, the city was peaceful. On Friday, it was not.
Kaosaren errua Donald Trumpen administrazioari botarren Washingtonen urrengo pausua Marinako infanteak izango dira. 700 militar aktibatu dituzte Guardia Nazionaleko agentekin bat egin dezaten. Eta aipatuko dugu ere, Ukrainak Errusiaren aurrerapena geldiarazi nahi du dronen erasoen bitartez. Errusiako armadak aurrera jarraitzen du Sumi edota Donetxeko frontetan eta baita ere Dniproskeko probintzian Ukrainako erdi ekialdean sartu dela ere ziurtatu du. Kiebek zailtasunak dituela onartu du eta gero eta aire eraso gehiago jasaten ditu Ameriketako Estatu Batuetako gero eta defentsa bitarteko gutxiago dituen bitartean. Bere aldetik Mark Rutten atoko idazkari nagusiek aireko defentsa eta misilen aurkako gaitasuna 400 handitzeko eskakizuna egin du, batez ere zerutik izu eragiten duen Errusiari aurre egiteko. Kirol aria, naiz irratian. Eta heldu zaizkigu, kirol kontuak aipatzeko tenoreak, esango dugu aurreko ostiralean bukatu zuela Baskoniak bere ibilbida 2024-2025 garren denboraldian, bigarrenez Real Madrid gailendu zen eta playoffetatik kanpo gelditu dira gasteiztarrak. Behin egun batzuk igarota ere notak jartzeko unea. Heldu da, Aritz Santamaria, egunon? Egunon Pegi, egunon entzule, playoffetara saikapena lortu izanak amaiera gozoa eman dio. Hori behintzat salbatu du azteko den urte bat. Pablo Lasoren iritsierak edo Markus Jogarren kontratu berritzeak ez dute izan espero zen eragina, eta denboraldia oroar kaskarra izan da. Arnaitz Egorriti lankideak egin du analisia naiz.eusen eta Lasoren lehen urtea etxigarria izan dela onartu du. Izan ere, 70 partiduetatik 33 irabazi ditu. Horietatik 10 besterik ez etxetik urrun. Emaitzak izpide kopatikat geratu da taldea gasteiztarra. Azken 6 urteetan 4. aldiz. Eta Euroligan 10. postuan amaitu dute. Play-inetatik oso urrun. Urte hasieran jarri ziren helburuak ez dira bete, beraz jokalariek zein zuzendaritzak eta Pablo Lasok hobetu beharko dute urrengo urtera begira. Zaleen babesa izan da berri on bakarra. Orotarra 332.000 pertsona egon dira armaietan, batez beste 9.500 ikusle partida bakoitzean. Beraz, uda gogoetarako garaia izanen da. Eta futbol kontu bat aipatu behar dugu, Intza Gigurenek lehen taldeko dortsara izango baitu. Realak 2029 arte luzatu du gaztea Noetarraren kontratua. 14. zenbakiera emango du Bizkarrean, nodatik aurrera, pasaden urtarrian lehen taldearekin debuta egin ondoren. Anoetarrak otsailean bere kontratua 2028 arte luzatzea adostu zuen. Orain beste denboraldi bat gehitu dio akordioari eta lehen taldera behin betiko egota argi dago bere kontratua berria baldintzako betu direla. Urtarrilean debutatu zuen erasotzaileak Realarekin eta bigarren filialean hasi eta lehen taldera itxi den lehenengo jokalaria bilakatu da. Guztira 17 partietan parte hartu du. Askotan amistezun gaz bada, txikitatik Realekoa izan da geroz eta gehiago. Eta, netzat hori bada lehenengo taldeko parte izatea, eta oso gustoa eta aurre denboraldiai behi daia. Fitxaketak ezagutzeko ikuspina dago Zubietan. Realak momentuz Arturo Ruiz entrenatzaile berria etorriko dela besterik ez baitu aurreratu. Baina oraintxe bertan badaude 17 jokalari kontraturekin. Bauek, nabarmentzakoak eskerrik asko Aritz. Gero arte. Eta nabarmenduko dugu ere, Euskal Zinemaren 4 film klasiko zaharberritzen ari direla, Boloniako laborategi batean 100 metro, zergatik Panpox, oraingoz izengabe eta 16. Aidanez lanak dira hauek. Ez adin itaz kezka, zaindu nire keinua eta salto egin. Hamaseigarrenez Aidanez Angel Lertxundik idatzitako liburuaren moldaketa da. Imanol Uribe ez zen filma egitekoa, baina azkenean Lertxundik berak egin zuen. Zuzendaritzarea hartu berri izan nuen, eromen bat. Eromen bat, azkenean, zerak 40 urte buruan, ona ekarri naunea. Orduko lanak izan ditukokoan idazleak zaharberritzearen berri emateko agerraldian. Lakuako gobernuak sustatu du ekimena eta Euskadiko filmategiaren eta EITB-ren bitartez gauzatuko da. Filmategiko zuzendariak eraberritze honen garrantzia azpimarratu du. Josean Fernandez.
berriro ere Euskal Ondare Zinematografikoa aro digitalera ekarri nahi dugu, belaunaldi berriek deskubritu dezaten eta lehendik ezagutzen zutenek baldintza onenetan film hauek berrikus ditzaten. 1985 dira aipatutako 16. aidanez ez gain, Alfonso Ungriak zuzendu duen 100 metro eta Xabier Elorriagak landu zuen Zergaitik Panpos lanak. Problema niretzat, esperientzia gabe, gidoireli bezala, dramatikoa bezala, gauza izan da, nola eraman relatu hori, Arantxa Urtebekeraren relatua, hain sentimentala, hain poetikoa, hain barrutik esan da. Arantxa Urreta Bizkaiaren da liburua pantailatu du Elorriaga, pantailatu zuen Elorriaga. Urtebete beranduagokoa da, oraingoz izengabe filma Jose Julian Bakedanok zuzendutakoa. Irailean ikusiko dute argia lan eraberrituek Donostiako zinemaldiko klasikoak sailean. Cornelio! 5 minutu zoragarri pasatu dituk! Saietu beharko gaitukala! Tira berriro! Aipatuko dugu baitare Araba euskaraz izango dela igande honetan, baina Lorezainan grebaren ondorioz leku ezberdin batean egingo dute. Olarizuk jaia ospatzeko bermerik ez baitu ematen. Azken egunetan Olarizuko parkean ospatu alizateko aleginak egin dituztela azaldu dute antolatzaileek, aldeekin hitz egin dute, baina ezin izan dute bermerik lortu igande honetarako Olarizuko parkean halako jai bat ospatu alizateko. Hori dela eta eszenatokia mugitu egin dute, baina aurre ikusita zituzten ekitalde eta ikuskizun guztiak aurrera aterako dituzte. Armentia ikastola, Mendizorrotza eta Prado parkearen inguruan izango da jaia. Bastida ikastolari laguntzeko antolatu dute, Arabako ikastolen aurtengo jaia eta urte osora eraman dute Araba euskaraz 11 herritara. Hauek, gure kulturgintzatik eta hizkuntzatik esan beharrekoak, baina nazioarteko azken orduko bat ere badaukagu. Goiz honetan hitz egin dugu, zer gertatu den flotillarekin, zehazki atzokoan Israelgo militarrek atxilotu zituzten 12 aktivista hoien patua ebatzia dago, bi aukera eman dizkiete, deportazioa ala atxiloketa. Aktivista bakoitzak erabaki beharko du, orain zer egin, eta esango dugu, une honetan 12 aktivistak Ben Gurioneko aireportuan daudela. Minutu bat goizeko 9:25 gutxi izan daitezen. Bira, ziren gira eta izanen dira, baldinta denak lotzen bagira, tira, borrokak eraman plaza erdira. Bira, ziren gira eta izanen dira. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan, badugu nabarmentzeko jazoerarik une honetan Zaloa? Ibilgailu eta motor gidari baten arteko istripua egonda, BI6 bat errepidean, 14 kilometroan Mungian, Bilboko norantzan, errei bat itxita dago eta horren ondorioz autopilaketak daude. Eta ohiko autopilaketak ere, Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan. Adibili, Mungia ingurutik behar izanez gero, gaurkoan eguraldiari dagokenez esango dugu, gaurkoan uda giroa izango dugu, temperaturak beroak izango dira, dagoeneko temperaturak beroak dira, goizeko 8:30 izateko, errepasoa egingo dugu, 17 gradu dauzkagune honetan Gasteizen, 18 gradu Donostian, 19 gradu Bilbo eta Baionan, 20 gradu Iruñan, 21 gradu Donibane Garazin eta 22 gradu Maulen ere. Eta bitxikeri bat ere aipatzeko probestuko dugu. Seguraski gaur goiztiarreneak ikusiko zenuten ilargia gorri zegoela, horrek ere badauka bere zergaiti propioa. Izaten egun hauetan izaten ari garen hego haizeak ere, berarekin dakar Saharar inguruko hondarra eta horrek bihurtu du gau honetan laranja kolorekoa ilargia. Nik lataik ere bai, tapiaren atxotitzari eman diezagu jai. Zoi, indukarra zoi, ez gaitezen izan sistemaren morroi.
bele, ez izan tetele, ez izan ardia, ez egin behe. Armatiro, armatiro, pum, pum, armatiro, armatiro, pum, pum. Bira, ziren gira eta izanen dira, baldinta dena lotzen bagira, tira, borrokak eraman plaza erdira. Bira, ziren gira eta izanen dira, baldinta dena lotzen bagira, tira, borrokak eraman plaza erdira. Bira, ziren gira eta izanen dira, baldinta dena lotzen bagira, tira, borrokak eraman plaza erdira. Bira, ziren gira eta izanen dira, baldinta dena lotzen bagira, tira, borrokak eraman plaza erdira. Pum, pum. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Gabon entzuleok, egun berezia gaur Gernikako jaiala pilotalekuan. Gaur Euskal Selekzioak ofizialtasun osoz jokatuko du estreinekoz. Naiz oraindik ez den heldu, zu berora lapur dira, base Nafarrea eta Nafarroaren erdira, gaur Gernika. Uste dut hitzak jarri dizkiola hemen inguru honetan dagoen atmosfera eta sentimendu horre, ez? Poza, egun historikoa, baina zerbait handiagoa, etorkizunean zerbait handiagoa biziko dugunaren sensazio hori, ez? Bueno, honetzule, ongi etorrik Gernikako jaiala pilotalekutik, hementxe beste behin azken eguna gaur, Nazioen Ligako azken eguna, finalen eguna. Baiak eraman, orain berriz Federikak aukera du, txokoan moztu, ondo elaia, ez egin dio. Amaitu da partida, urrezko domina kasu honetan, Espainiarentzat izango da. Zilarrezko dominarekin konformatu beharko dugu emakumezkoen kasu honetan. Lopezek bildu, atzera. Baskek ezin bildu eta amaitu da. Garaipena Euskal Selekzioarentzat. Urrezko domina Euskadirentzat. Eta honela selekzioan sailkapena ere Euskal Selekzioarentzat izango litzateke. Eta ben Espainiako horrexerka entzungo da. Eta hemen txistuak entzungo dituzue. Hau ere, nio, Gernikan egon eta hau itzun beharra ere, bueno. Euskal Selekzioa txapelunak, Olibaren goiko kutsara, ikurriña azten dut, Zilekerika eta Urreizti. Txalo zaparra da Euskal ordezkarientzat, kutsaren goikaldean gizonezkoa. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan zuzendarien txanda da. Hemen daude Amagoia Mujika, Berria egunkariko zuzendaria eta Iñaki Soto Garako zuzendaria. Egunon? Egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Claro. Gogotsu zaudetelarik hasiko gera. BSH-ek ezkirotzeko lantokia heldu den ekainaren 17an itxiko du. Nafarroko gobernuak bestelako alternatibentzako denbora tarte eskatu arren, enpresak 655 langile kaleratuko ditu, exekutiboak enpresaren erabakiare kritikatu du. Datorren astean hasiko da enplegu erregulazioaren negoziazioa eta 655 langile kalean geratuko dira. Horrela jakinarazi die Espainiako Industria Ministerioari eta Nafarroako gobernuari multinazional honek. Espainiako ministerioek, Nafarroako gobernuak eta enpresa batzordeak itxiera atzeratzea eskatu zuten. Lantokiaren etorkizuna bermatuko zuten proiektuak garatzeko, baina BSH-ko zuzendaritzak ez du kasurik egin. Maria Txibitek erabakia kritikatu du eta Nafarroako gobernuak lantegiaren berrindustrializazioan duen konpromisoa azaldu du. Nosotros como gobierno, también lo ha hecho así el Ministerio, le hemos trasladado nuestro desacuerdo con esta decisión.
Se está trabajando proyectos industriales que pueden resultar solventes, proyectos industriales de los que íbamos a tener noticias, de que los que tendremos noticias en un par de semanas. Llevamos reivindicando que se flexibilice esta fecha desde el minuto 1, porque la maduración de los proyectos industriales requiere de un tiempo, pero bueno, pues la empresa no ha tenido a bien flexibilizar. Por tanto, le hemos transmitido con la misma lealtad que sinceridad que no compartimos la decisión. Langilei konprometituta daudela esan die Txibitek eta etapa berri honetan alboan izango dituztela. Mikel Irujo ekonomia sailburuak ere gizatasun falta salatu du. Flexibilitatea, malgutasuna eskatu dugunean egin dugu zintzotasunez. Denbora gehiago behar da horrelako prozesu baten aurrean inbertsore berri bat aurkitzen. Ez borobila izan da. Eta argi utzi dute gaur egun bere lehentasuna elik eta behin iztea dela. Edabidetara helarazitako ohar batean, BSH-ko zuzendaritzak 2024 urteko abenduan iragarritako kaleratzeak legalki bete dituztela aldarrikatu du. Ezkirotzeko plantaren arazo nagusitzat ere jo dute, honen gehiegizko produkzio gaitasuna etxetresna elektrikoen eskaria jaitsi egin den garaian. Gehiago jakiteko gurekin da, Asier Calderón, Lab Sindikatuko industria arduraduna, egunon? Apa bai, egunon. Nola izan dute langilek beraien kaleratzearen berri? Zarrak berri, azkenin hau da, mai gainean hilabeteak eraunten duen egoera bat, egia da, hilabete hauetan beti badago esperantza puntu bat, itxera gauzatuko ez dela, edo etorko dela bertze inbertsore bat abar, baina ikusten ari da, errandu zuen bezala, BSH-ek denborak betetzen ari dituela prozesu guzi honetan, eta, horren aintzinen, langile bautagiz garbi, aukituko ituztela parez pare, eta gaur horregatikan, daude greba eta borroka egun batean, eta aktibatuta, saiatzeko, beraien lanpostuak defendatzea, azkenin, hemen dagoen erdigunean da lanpostu horien defentsan. BSH-ek argudiatu du, 2024 urte bukaeran iragarritakoa bete duela, legea beteaz, aipatzen zenuen moduan, eta jakin nahi dugu, orduz geroztik zer negoziatu da, 6 hilabete hauetan? Egon dire saiakerak ez, alde batetik aldarrikatu da beti, lehenbizko momentutik BSH existia, eta baita ere egin izan du da lana, saiatzeko bertza alternatiba batzuk bilatzeko BSH-ko faktoriaren berrindustrializazioa, BSH egon edo ez egon. Hemen ere garbi utzi bara dena, erantzule garbi bat badagola, BSH dena, BSH erabaki du arrazoi produktibo enpresariaren gatika martxa egitea, orduan hemen erruduna garbia da, de BSH, eta, hilabete hauetan, saiatu da errandakoa, erdigunen kokatzea lanpostuiek eta lanpostuiek mantentzea. Modu desberdinetan. Garbi dagoenez, da momentu honetan dagoen amai gainin, da BSH-ek legalidade hori betetzen ari dela, hori ez dugu ukatzen, moralkia bertzegoz batzuta sorastu halko ginen, eta hau antzinera joaki dela, eta begibistan dagoena momentu honetan garbiena, faktoriaren itxera dela, eta borrokatuko dugula hori ez gauzatzeko. Helburua ere bazen, beste enpresa baten bitartez planta berrindustrializatzea eta bertako lanpostuak bere horretan mantentzea. Horretarako ere bisita ezberdinak izan dira eskirotzen, baina orain kaleratzea baieztatu delarik zailagoa da prozesu hau garatzea? Prozesua egoten alda, kaleratzeak egon edo ez egon, gero badire hor epe batzuk hori gauzagarria dena. Baina, errandakoa, azkenin momentu honetan kanpoko bertze inbertsore bat etortzea, kea da, ez da haudeuz tangiblea, eta gure aldarrikapena BSH-erekiko joaki da momentu honetan, lantegia ez izteko, bertze guztiak alternatibak dire, bai. Baina momentan ez dago deus mai gainean, hori pentsarazten gaituena egoera posible bat dena. Orduan errandakoa, momentu honetan gure aldarrikapenen entzun egin barko ziena BSH da, eta horretan gaude, bertze guzia momentu honetan iritzen zaigu dela pixkot, hilabete guzi hauek eta gero, eta hainbertze inbertsore posible interesak, zuzendegirekin errelako zerbait ere bizitu ginun, eta badakigu zegoeratan dagoen zuzendegi. Orduan, langile garbi dute aski dela beraiei maritzeaz, eta beraien lanpostuak defendatuko dituzte orain arte egin dute bezala, baina bertze tono batekin urrengo aste eta hilabetetan.
Gaur bertan greba ere deitua dago, BSH-ko plantan, jakin nahi dugu, ea nola joan diren lehenbiziko orduak eta zer gertatuko den, heldu den ekainak 17 bitarte. Kontun izan eta aserre nabarmena dagoela, ez? Bai, egia da, atzo berri hori jasotzea, gaina jasotzen berria, jasotzen moduan markatu, itxiera abendun jasotzenean idatzi baten bitartez izan zela eta izan ziren moduetan, eta atzo bideo dei baten bitartez jakinarazi zen, orduan horrek ere aserrea areagotzen du, orduan horren ondotikan, aser hori kontun izan eta, jendia, tensio punto batekin badago, eta gaur goizean piketean tensio momentu batzuk ere bizitu dire, nagusi batzuk, faktoriera sartu nahi izan eta blokeo bat egondu da, eta hor jarraitzen dute. Eta han egonen dire, eta ikusiko dugu eguna nora jaten den, eta horrengo egun eta asteak, gero horrengo asteatetik antzinera kontsultapea hasiko dela, nola zetonotan eta zegertakizunekin joten diren antzinera. Enpresa batzordeko kideak Bruselan daude, zer espero daiteke bilera honetaz kaleratzeak berretxe ostean? Benpin, egoera sozializatzea alik eta espektro zabalean, ez? Ere, badakigu transnazional hauek ere haunit iruditikan bizi dela, eta gatazka mikroan gelditzen den bitartin beraientzako kalteak asumigarriak dire. Orduan, ateratzea bertze espazio batera, nun beraiek badituzten ere beraien interesak, ulertzen dugu mina egiteko modu bat badela. Borrokatzeko bertze esparru bat bada. Orduan, arlo horrek espero dugu bere eragina izatea, eta gure segituko dugu gure mikroan ere gure borrokak bultzatzen. Nafarroko industriak urte honetan jaso du ere, beste kolpe handi bat, Sunsundegiren kasu ere izan genuen, orain BSH-ren iragarpena. Ez dakit, Nafarroak erakargarria izateari utzi dio industriarentzat? Inondik inora, ez dut uste horrelako denikan, gainera Nafarroa, Euskal Herri orokorrean eta Nafarroa ere bereziki, kokapen estrategiko agiz garrantzitsua du. Gure ustez, hemen badagoena ere da Europa zarraren ez industriaren berkokatzen nahi bat, Txina eta India izaten aldiren kompetentziaren arira. Eta ia da, Txina eta India bezalako herrialdeak joan dire eredu batera urten poderioz gigafaktoriak ez, sistema produktibo guztik hauniz zentralizatuz, eta horrein badire transnazional batzuk, ikusten ari dela, Europa mailan badirela faktoria beraientzako txikia direna, guretzako 600 langineko lantegi bat ez da txikia, bertze transnazional batzen den guztegitikan txikiak dire, eta gizaka banatuak. Orduan, sumatzen ari da zentralizazio bat, Europan barna, produkzio faktoriena, Polonia edo Turkia dela eta hor badago estrategia bat, Txina eta Indiaren produzio eredu horiekin lehiatzeko nahian. Eta guretzako hori, akats bat da, hemen badago bertze eredu bat, egondu da ere, hemen badago eskulan bat agitze formatua, kalitatezkoa, eta ari dire ikusten bertze behin ere transnazionalak zenbakiak eta ez pertsonak. Horregatik guk ere aldarrikatzen ginen, eta lab bezala industria legean ekarpenak egin norabide horretan, hemen badago industria estrategiko bat dena, sortzen dituenan postuen gatikan, eta ere, haunitzetan ere produzitzen den produktuen gatikan. Eta hori instituzio publikoak ere eskua sartu behar dute. Eta eskua sartzea ez da diru laguntzak ematea musutruk. Eskua sartzea da enpresa batzuk momentu batian beraien eskutan ustea, hau da instituzio publikoenak, transnazionalen interesak bertzen ometetik ainoeten diren. Eta ere, sorazten zenean, BSH edo Suntsundegi berdin zait salbatzeko, kakotxen hartin, kanpoko inbertsora bat etortzea, ere bertzen horri batian arazoa biproduzitzea da. Zehazki etorko zen bertze transnazional bat, hemendikan 15 urteetara, hainbat milioi diru laguntza publiko jaso ondotikan martxa egin alko zuena. Orduan guretzako, berme bakarra mengo induzien defendatzeko da benetan arlo publikoko esku hartze zuzen bat, hainbat arloetan ematea. Aipatu duzu, Nafarroako industria legea mai gainean dago oraindik, lab sindikatuak ere egin zituen bere proposamenak, kritikatu zenuten proposamen horiek ere baztertzu zirela, baina ez dakit gobernuak proposaturiko testuan edota zuek egindako ekarpenetan badago BSH-ek bizi duen egoeran eragin ahal izateko artikulurik?
Gure aldarrikapenetan bai, eta erran ginen sakondu barra zena modu nabarmen batean, eta BSH horren adibide garbi bat zen, mino bakile bertza adibide batzuk, eta da deslokalizazio legea. Badago deslokalizazio lege bat Nafarroan, 2008an uste dut dagoena, ez duena funtzionatzen. Geroztikan enpresa batzu dioten adide, modu agizgarbian badugu hor BSH, orduan lege horrek bere bete beharra ez du betetzen. Orduan, hausnartu beharko dugu, zergatikan badugun arau bat, helburu batekin, helburu hori betetzen ez duena, eta garbi gelditzen da, horretan sakondu behar dela, eta bertzen alapateko neurrik egin behar direla. Eta industrial legean guk ulertzen ginen, bazegoela margena horretan sakontzeko, jakinta ere badagoela lege espezifiko bat horretarako. Bino, aukera hori baztertu da, eta ikusten dugu zegoerak bizitzen ari garen. Adi izango era, ondorengo egunetan gertatzen denaz, Asier Calderón, Lab Sindikatuko industria arduraduna, eskerrik asko gurean izategatik. Bale, mi esker zuei. Esango dugu, nasmena egon dela BSH-ren baitan, bereziki orain enpresak aldarrikatu du, bere epeak legearen baitan betetzen ari dela, eta esan du, Calderonek haserrea badela langileen artean, ezakit egon ote den edo negoziaketa hoiekin, gobernuaren esku hartze hoiekin, hor langileen baitako espektatiben gora bera bat, zuek nola ikusten duzue auzi hau? Bueno, beti dago. Nik uste prozesu honek badaukala. Honelako prozesu guztien antzekotasun handi bat, inkluso pelikuletan ikusi duguna rekonbersio garaietan eta ezagutu duguna gazteak ginean, ez? Sortu egiten da, esperantza hori mantenduen behar dalako. Bestela, ez diozulako zeari irtenbideik ikusten egoerari, ez? Naiz eta jakin zaila dela gauzak puntu honetara heldu direnean atzera egitea. Nere aitak BSH-en lan egin zuen bere bizitza guztian eta ezagutzen dut pixka bat nola izan zen. Hau dator Agnitik, da Lizarran zegoen faktoria handi bat, gero Superserrek hartu zuen eta Iruñara eraman eta bertan garatu egin zen. Rekonbersio horretan Nafarroak egin zuen autu bat, historiak esango du ona edo txarra, baina bere tekinak eman dituena, eta hori onartu behar da, baina baldintzapen asko dauzkana, eta da Alemaniar industriaren kolonia bat bihurtzea, nola baita esateko, eta horretarako egin behar zen guztia egin zuten. Eta horren barruan daude, baldintza batzuk ez direnak erabat onargarriak merkatu librearen izenaren azpian. Nik uste dut, aurreko astean geneukan Gasteizen nahi zuzen ere, gero okeres banago perio txandiano dator, eta eztabaida horren, bultzatzaile izan da, ez? Eta interbentzionismoaren ideia atea zan, ez? Nola jokatu, eta nik uste dut hemen gure administrazioek publiko-pribatuan interbentzionismo maila altuak izan dituztela. Eman dizkietela enpresa hauei bestinon topatzen ez zituzten baldintza batzuk, oso orekatuak zeudenak gainera, baldintza sindikal batzuekin, konbenio batzuekin, lan egiteko eta ezagutza modu batzuekin, baina honek bere mugak dauzka, eta nik uste dut orain ikusi egin dela. Calderonek aipatu du, ez, joera estrategikoa dago megaplanta horiek sortzeko. Aspalditik ari dira megaplanta horiek sortzen, Polonian, Turkian, eta BSH-ko langileak ere kontziente ziren azkeneko hamarkada hauetan, hor nolabait ere konpitia interno hori galtzen ari ziela. Beste nunbaitera joaten ari ziela lan egiteko horiek, eta nik ulertzen dut aspektu humanotik rebendikatzea, baina ez dakit dan rekurso retoriko bat, edo dan benetan uste dugula posible dela bestera batetara jokatzea, baina enpresak ez daukate moralik, ez da beraien ardatza hori, esaten denean, ez dia humanoak izaten ari, eta Mikel Irujok esaten du, ez dia humanoki jokatzen ari, haizu enpresa bada. Ez gaitezen engainatu orduan, logikoa da, itxaropen horiek egoera honetan sortzea, negoziazio hori dagoen bakoitzean, baina nik uste dut, perspektiba begiratzen baldin badiogu,
baldintza horiek eman zitzaizkienean inolako zehari gabe, mugari gabe, alegia kreditoak, debalde lurrak, debalde beste baldintza fiskal batzuk, hori guztia onartu zenean, ja arazo bat sortu zen. Eta gero, beraien dinamiketan parte hartzen ez dezunean, alegia, ez daukasunean kudeaketarekiko inolako ardura edo gaitasunik, ez administrazioak eta ez langileek, hortik aurrera daukasuna da oso egoera zaila, eta nik uste dut zentzu horretan duela 10 urte itxi zela maila batean. Orain itxiko da, baina duela 10 urte BSH-en bazekiten eskidozen ezela honezkero planta bat egongo, hemendik urte batzutara, eta hori oso gogorra da orain onartzen jende horrentzat, 1000 familia dira azken batean. Esan duen bezala, deslokalizazio horrek azkenien urteak daramatzan deslokalizazio horrek, eta orain esan du India eta Txinaren, nolabait superfabrika horiek sortzearekin batera horrek zailtzen dula. Hor deshumanizazio bat aspaldikoa da, gure etxean kudeatzen ez dugun bitartean eta kanpora begira jartzen garen momentutik, hor galdu dugu, esatezunan, gizagabe izan da, gizagabea, ainakik esatezun bezala, multinazional batek ze gizatasun erakutsi behar du. Legea aipatzen da, bai lege bat, prozedura batzu jarraitu dituzte, baina prozedura hori, joko hori denok onartutako joko bada, orduan egin beharko duguna da behingoz, pentsatu hemen, ze industria klase behar dugun hemendik eta hemengoentzat. Eta, pixka bat, plan hori esan duen deslokalizazio lege bat bada hola 2008koa, baina ez dala inundik inoa betetzen ari gozen hortik astea, Eta badauka gure esperientzi bat ere Fagorrekin gertatu zitzaigun, alegia, ez da bakarrik multinazionalekin gertatu, nik uste dut badaudela jorea orokor batzuk eta hain zuzen ere estrategia industrial bat egiteko orduan begiratu behar diegula hoiei, berak esan du ere, BSH-ren errua da. Eta maila batean iruditzen zait, Nafar gobernua batzutan asmatuz eta beste batzutan oker, baina egin duela saiakera bat, Zunzundegira begiratzen baldin badiogu adibidez, azkeneko Comptosen diktamen horretan argi eta garbi esaten da. Azkeneko diruzarrerak ez dira lotuta egon plan industrialari edo errentagarritasunari. Alegia, Ugazaba batek ez zuen diru hori jarriko. Administrazioa jarri du hortartean gizatasun hori eta badagoelako enpresak aurrera ateratzeko borondate bat. Baina hortarako beste zerbait behar da eta estrategian nik uste dut ari garela gutxienez motz geratzen edo berandu heltzen edo baina horri begiratu beharko diogu. BSH-ek egiten zituen gauzak maila batean Fagorrek egiten zituen berdinak dira. Eta gure megaplantak egiteko aukera bakarrak dira baldin eta enpresa desberdinekin sortzen baldin bada tejido bat non gauzak konpartitu daitezken eta hori ez da berez multinazionalen logikaren barruan sartzen. Orduan edo beste logika hori jartzen dugu administraziotik o bestela beti ongo gara txiki. Hori da, eta beste inbertsio, kanpotik beste norbeten zaiga balima gaude, kalen horrek esan bezala, hau betikotu egiten da, kanpotik inbertsio hori bat sartu ezkero. 5 segundu besterik ez zaizkigu alditzen behatzietarako. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira gutxienez, 2 pertsona hil eta beste bat zauritu dira astearte honetan Israelek Libano hegoaldearen aurka egindako aire eraso batean. Salva Badiola, egunon? Egunon Peia eta egunon entzuleok. Israelek Libano hegoaldean egin duen erasoa armada juduak joan den astean Beirut Libanoko hiriburuko aldirien aurka erasoak egin eta egun batzuetara iritsi da. Izan ere, joan den ostiralean Libanoko armadak Israelekin suetena ikuskatzeko batzordearekin zuen lankidetza eteteko mehatxua egin zuen. Israelgo armadak sueten akordioa urratzen jarraitzen badu. Bi aldeek azaroaren amaieran sueten adostu bazuten ere, Israelek Libano bombardatzen jarraitu du, batez ere herrialdearen hegoaldean, baina baita ekialdera eta Beiruteko aldirietara ere iritsi da. Eta baita egunaren nondik norakoak aipatuko ditugu, Oñatz Aizpuru, egunon? Egunon Peli eta entzule guztiak, gaurkoan Euskal Herria Bilduk Palestinaren inguruko jardunaldia du egitekoa Bilbon eta arratsaldeko 6etan hasiko da. Etxebizitza komunitarioetako gaueko zerbitzuen inguruko agerraldia ere espero da eta la munduan berriz Ela Lasatxe, Lab, SM,
Komisiones Obrera Sujet, SK eta USAE sindikatuak aipatu moduan Osakidetzako zentroen aurrean elkarretaratzak egingo dituzte gaur goizean egoera muturrekoa dela esanaz. Bilbon berriz etxekaleratze bat dago aurreikusia eta kontzentrazioa azet sindikatua goizeko 10:00 aurrera. Gipuzkoako hondartzen denboraldiaren hasiera dela eta kostaldeko alkate guztiekin Hondarribian elkartuko da bertako Aldundia, edota Arabako Gazteria Institutuko langileek greba dute gaurkoa egitekoa. Kulturarloan Mamma Mia musikalaren aurkezpena izango da Arriagan, Jon Gerediagaren izena eta izana liburuaren aurkezpena eta amaitzeko Abaoren opera eta programa sozialaren 10. urteurrenaren aurkezpena egingo dute pegi. Hauekin galditzen gara ere. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? 40 minutu pasatxo ibilgailu eta motorkideari baten arteko istripua egonda Mungian, BI 634 errepidean 14. kilometroan amaitu da istripua, baina momentuz badaude autopilaketak, 5 kilometrotako autopilaketak daude eta bestela ohiko autopilaketak ere, Bilbo, Barakaldo, Galdakao eta Leioa inguruan. Pazientzia izan beharko da puntu horietatik igaro ahal izateko eta pazientzia horretan lagunduko ez duena egun honetan dugun beroa da. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu horia ezarri du astearte eta asteazkenerako temperatura altuak izango ditugu eta. Izan ere, termometroak 35 gradura iritsiko dira Ebro Bailaran eta Kantauri isuriko barnealdean 32 gradu inguruko temperaturak ere izango dira astearte honetan gaur ordu batetatik 7:00 egongo da ezarrita abisu horia. Nafarroako AMTek ere abisu horiak ezarri ditu gaurko. Nafarroa erdian eta Pirinio inguruan ekaitzak izango dira eta herriberan temperatura altuak izango direlako ekaitzak botako ditu ere. Asteazkenean aldiz bihar 12:00 7:00 egongo da aktibatuta abisu horia. Eta esango dugu, alerta hori horren irudiko ere badirela, une honetan ditugun temperaturak, Gasteizen 17 gradu dauzkagu, Donostian 18, 19 gradu Bilbo eta Baionan, 20 gradu Iruñean, 21 gradu Doniban Garazin eta 22 gradu Maulen, esango dugu, une honetan Euskal Herria eguzkitsu dagoela eta eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak eskainiko dizkigu. Udasasoiko eguraldia nagusituko zaigu astearte honetan eta lurraldearen hego isurialdean gainera beroa zakarra izango da. Goizean batetik kostaldean eta bereziki Bizkaian hodei baxu batzuk agertuko dira, bestetik goi-hodei fin batzuk agertuko dira zeruan, baina bereziki hodei baxu hauek eguerdirako desagertuko dira eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joerarekin jarraituko dugu, giro eguzkitsuarekin eta giro bero xamarrarekin, baina arratsalde erdeitik aurrera barnealdetik barrena bero-hodeiak garatuko dira eta ilunabarretik aurrera ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira lurraldearen barnealdean, bereziki Araban eta Nafarroan, puntualki ekaitz handi xamarrak izatea baztertu gabe eta kazkabarra botatzea ere baztertu gabe. Haizeak hego ukitua izango du, kostaldean beti ere iparra izan nagusituko da, ekaizgunetan erne bolada oso gogorrak eman daitezke. Gauean hori bai, hego izan nagusituko da lurralde osoan eta bizitu egingo da. Temperatura minimoak eta maximoak nabarmen gora egingo dute, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean errendituko dira eta goiza benetan epela izango da, bereziki lurraldearen hegoaldean. Maximoak ere gora egingo dute esan bezala, Kantauriar isurialdean 23 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, kontraste handia izango da, kostaldetik kilometro gutxi barura eginezkero, eta hego isurialdean 32 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. AEKA, udan ere, Euskara zeroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan. Eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean.
Datorren ikasturteko aurrematrikula ere zabalik dago. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina duela. Hana badu espiritualitate bat, izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua, eta hor gaude, untziaekin. Biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu Sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Informazioaren aria. 13. legegintzaldiak pasaden maiatzaren 14ean bete zuen lehenbiziko urtea eta egungo exekutiboak ekainak 22an beteko du urtea. Kurtsoa bukatzear da. Eta balantzea egin nahian gurekin da Pello Txandiano, EH Bilduko legebiltzarkidea eta oposizioaren burua, egunon? Egunon. Nolako balantzea egingo zenuke urte honetaz? Bueno, gobernu berri baten, legegintzaldi haren lehen urte politikoa izan da, eta nik uste dut gobernu honek adierazi duela, edo agertu duela diskurso berri bat aurrekoarekiko, eta eten bat ere esango nuke. Inkluso aspektu batzutan osoko zuzenketa bat ere egin duela, gutxienez diskursiboki hori nik uste dut evidentea dela. Segurazki beraiek ere kontziente zirelako, aurreko gobernuaren parti jaso zuten oinordeko etzan nahiko ahula edo nahiko pobrea zela, eta beraz behar zela egokitzapen bat edo aldaketa bat. Hauteskunde emaitzek ere nik uste dut hori agertu zutela, eta hortazko ostinte izan direla, eta badirela. Urte bete pasada, eta esango nuke, diskurso aldaketa hori ez dela oraindik ere gauzatzen, herri honek behar duen erreakzioaren tamainako politika publikoetan. Horre ere azkeneko helduta ere euskara gaurkotasunera heldu da. Atzo, zehazki, Imanol Pradares lehendakariak ere jauzia, iragarri zuen 2027ko euskara bizi berritzeko kongresu batekin. Nola ikusten zu ekimen hau? Lehenagotan esango nuke, eta ez soilik hontan, euskararen bizi berritze prozesuan, beste hainbat arlotan ere, badukagula sensazio azkenengo urte luzetan, eta euskalgintzak berak erabili du metafora rotonda baten gabiltzala, biribilgune baten bueltaka ote gabiltzan, Eta lehengoko inpresioa bada, beste 2 urte, oinarri eta printzipio batzuen inguruan, hitz egiten hasi eta prozesu bat egiteko. Ez ote den, hau biribilgune horri beste 2 buelta emateko autua, Zentzuetan uste dut, behar dugula, herri honek behar duela rotondatik atera. Eta kasu batzutan irterak nahiko seinalatuta daudela. Kasu honetan esango nuke, badagoela konsensu bat sektore askotan, eta gainera esango nuke konsensu hori nahiko transversala dela, ez horiek euskalgintzako betiko eragien partetik baizik, jende gehiagoren partetik ere, non gauden, euskalduntze prozesua non dagoen, soziolinguistika
ona dago mai gainean, baina planteatzeko hain zuzen ere behar dugula jauzi bat. Ez? Baina jauzi horrek ezin duela itxaron beste 2 urtez. Eta badauzkagula oinarriak eta zumeak ariketa basaiatzeko. Hizkuntza politika berri baten inguruko adostasun soziopolitikoa saiatzeko. Eta ezin dugu pasatu beste 2 urte, ez hontan ez beste hainbat aspektutan, oinarri eta printzipioen inguruan prozesu nolabait lauso bat planteatuz, ez? Hori lehenengo gauza esango nukeena. Bigarren, uste dut agenda, datozen 2 urtetako agenda, kasu honetan nahiko markatua dagoela, eta hortan ere badagoela adostasuna, ez? Nik uste dut 3 pausu daudela, lehena da. Badago oldarraldi judizial bat, gure araubidea ari dira aldatzen epaitegietatik, eta araubide hau gainera oso sensiblea da, eta gure autogobernuaren oinarrizko zutabetako bada. Horrek behar du lehen erantzun bat eta murru bat jarri horri. Eta hori nola egiten den ere badakigu. Enplegu publikoaren legearen aldaketa baten bidez egiten da. Bigarren, behar dugu hizkuntza politika berri baten inguruan adostasun soziopolitiko bat, esan bezala, eta 3. behar dugu araubide berri bat, lege aterbe berri bat, hizkuntza politika berri horri emango diona segurtasun juridikoa. Ez da gertatu gaur egun gertatzen ari dena, baina ja, berme egiturazkoa behar ditu, ez? Hau da agenda, 2 urtetan, esango nuke, agenda hau burutu egin barko, edo ambizioak horrek behar duela. Ez nolabait, oinarri eta printzipioen inguruan prozesu bat egitea, bezik behar dugula kronograma bat, plangintza bat, agenda hau burutzeko, ez? Eta hau hasi behar da, ja. Eta gure ustez, lehen urratsa hau da, enplegu publikoaren legean aldaketa hori gertatu behar da, ja. Guk proposan balandu genuen, partekatu dugu gainontzeko alderdiekin, baina baita euskalgintzako eragiekin, beste eragile batzuekin ere bai, ondoren jakin dugu, PNV eta PSE ari direla lege erreforma bat beraien artean adosten, nik uste dut ja badela momentua hau parlamentura eramateko. Guk gaur bertan erregistratuko dugu, enplegu publikoan legearen aldaketa hau, PNV eta PSE baldin badaukate zerbait, adostua edo adostekotan baldin badir, eraman dezatela parlamentura, eta egin dezagun eztabaida hau parlamentuan, eta behingoz hasi gaitezen erabakiak hartzen, eta agenda hontan ja aurreratzen, ez? Hori da nik uste dut tokatzen dela. Eta gaur bertan aurreratutako enplegu publikoaren legearen eraldaketa horretan, zer nolako aldaketak jaso behar dira, zer proposatuko du EH Bilduk? Parlamentuan bertan, Josu Astiria legebiltzarkideak agertu zuen, aurkeztu zuen lege aldaketa honen funtsa zein den. Eta beraz, hor badago planteamentua landuta, juridikoki ondo oinarrituta, ez dena gainera beste munduko jauzi bat, hau da, Galizian, Katalunian, Valentzian, hor gaude enplegu publikoaren legeari dagokionez. Hizkuntza eskakizunak horrela daude nolabait jasota enplegu publikoaren legean, ez? Beraz, aigena planteatzen da, gutxieneko berme bat, hizkuntza eskakizunek izan dezaten, lege babes bat, eta ez da gertatu momentu honetan gertatzen ari dira. Epaitegiak ari dira gure araubidea aldatzen, legea aldatzen ari dira, ez? Legegintzan ari dira epaitegietatik, eta hori ezin onartuzkoa da, nik uste dut hor badagoela konsensu transversala, ez? Hori da pixkat planteatzen dena, horren konkrezio juridikoak ere badauzkagu, eta ja lege proposamen baten terminotan registratuko du gaur bertan, eta esandakoa, hau bera, aurkeztu diegu, alderdiei, badaukate informazio guztia, eskatu izan zaigu itxaroteko, pasada itxaronaldi hori, eta uste du ja, badela momentua, urte bete pasada, legintzaldia abiatu zenetik, hemen urratsak etorri behar dira, bata bestean atzetik, denboraz, gauzak ondo eginda, konsensuak landuz, eta kasu honetan, uste dugu parlamentua dela, zuzen ere, eztabaida politiko ordenatu bat, eta behar den moduko bat egiteko lekua, ez? Baita ere gai honen inguruan. Aipatu duzu, epaileak ari direla eragiten egungo legedian, zer faktorek egin dezake hori etetea? Basandakoa, ez? Enplegu publikoaren legeak, lege horren erreformak, eman diezaguke blindaje maila bat. Lehen nolabait murru bat jaso dezake, ez? Hori da honekin saiatuko garena, ez? Egiten. Baina ez da aski izango, inolaz ere. Gainera, behar dugun hizkuntza politika berrian, hain zuzen ere, jauzia behar dugu. Jauzi bat, hainbat esparrutan, ez? Lan munduan, administrazioan, aisialdian, komunikazio sisteman, hezkuntzan, eta bar.
Beraz, hizkuntza politika berri horrek, jauzi bat ekarriko badu, hainbat ataletan, beharko du bestelako lege aterbe bat, ez? Bestelako lege babes bat, zalantzari gabe, enplegu publikoaren legearen erreforma honek emango ez diguna. Honek egiten diguna hizkuntza eskakizunen inguruan, orain arte egon diren estandarrak, nolabait, bermatzeko behar dugun lehen lege babesa. Hori da bilatzen duguna orain. Epaitegiek desegin duten hori, horren aurrean jardezagun lehen murru bat, orain arte egon diren konsensu soziolinguistikoak, Gernikako estatutuaren euskararen legeak, ematen dizkigun oinarri legal hoien gainean eraiki diren konsensu hoiek bermatu ditzagun legez. Hori da orain bilatzen duguna, baina ondoren haratago joan beharko gara. Aurtengo urtea, euskararen urtea ez ezik akaso esan daiteke ere industriaren urtea izan dela, EH Bilduk ere horretarako pleno monografikoa izan berri zuen, iraganden astean, eta proposamenak ere, mai gainean dauden nolako 14 proposamen zehaztu dituzue. Bueno, esango nuke, lehenik eta behin esango nuke pleno monografiko hori esperientzia positiboa izan dela guretzat, esango nuke nahiko poso positibo utzi duela legebiltzarrean, gainontzeko alderditako eragiekin eta ontaz ondoren, plenoan ondoren, hitzegin ondoren. Lehen esperientzia nirea personala urte betera parlamentoaz gehiago, non egon den dialektika parlamentario bat. Normalen parlamentoaren dinamika oso zurruna da, eta horrez dago apenas dialektika parlamentario hori. Uste dut egin dugula etorkizunari buruzko eztabaida bat, gai baten, sektore baten, industria, politika ekonomikoa, importantea, zalantzari gabe, eta egon dela hartu eman bat, kontraste bat, iritzi eta posizio ezberdinena, emankorra eta zeharo positiboa, hori lehenik eta behin. Gobernuak, uste dut bihar bertan aurkeztuko duela industria plan bat, guri aurkeztu zaigu horren resumen edo ejekutiboa, eta uste dugu honekin egiten dugula nolai planteatu bizio alternatibo bat. Urte, hilabete batzutan amatzagu, ontaz ondo lantzen, eta hainbat eragile sozial-ekonomikorekin hartu emanetan, eta uste dugu planteatzen dugula bizio alternatibo bat, 3 atal nagusitan. Batetik, uste dugu industria politika bate behar duela herri ikuspegi sendo bat, eta horrek esan nahi du bi gauza, bat, ez dela aski helburu lausoak definitzarekin, baizik misioak edo zehaztu behar diela. Industria politika bate, politika ekonomiko bate behar du definitu garaiko erronkak, eta hor behar da zehaztasun maila handi bat, eta ondoren identifikatu behar dira proiektu estrategikoak helburu zehatzen nolabait zerbitzura gongo dinak. Eta behar dugu publiko-pribatu harremana birkontzeptualizatu edo birdefinitu. Horrek esan nahi du sektore publikoak orientatu egin behar duela transformazioa, eta esan nahi du arriskuak partekatu behar ditugula, baina irabaziak ere bai. Eta logika neoliberalak atzean utzi behar ditugula erabat. Bigarren atal batean, uste dugu gaitasun publikoak irabazi behar ditugula. Inteligentzia instituzionala behar dugu, eta galdu egin dugu azkenengo urteetan. Signifikatiboa da, aholkularitza enpresa batek diseinatu behar izatea industria plan bat, eta urte bete behar izatea horretarako. Gure ezagutza sisteman, ikerketa berrikuntza sisteman behar dugu gobernantza berri bat, badauzkagu identifikatu eta utxune batzuk, adibidez, ikerketaren transferentzia enpresetara hor badago utxune bat, oroar daukagu sistema kompleju bat, eskatzen duena gobernantza berri bat, eta lerrokatu gure sistema osoa, hain zuzen ere, herri erronka horien zerbitzura. Bestelako gaitasun publiko batzuk ere behar ditu, adibidez, lanbiden, jende asko etorriko da kanpotik, laneratzea bada faktore gako bat, koesio soziala, inklusioarekitzeko, eta behar ditu beste gaitasun publiko batzuk horretarako. Eta gero, 3. atal batean, pentsatu behar dugu zeintzu dien sektore estrategikoak 21. mendeko ekonomian. Eta ze azpigitura estrategiko behar ditugun, non sektore publikoak izango duen posizio fuerte bat. Eta hor, batzuk identifikatu ditugu. Energian sorkuntza, komerzializazioa, zalantzari gabe, transformazio baten gaude, sistema energetikoarena, sektore teknologikoa, gaitasun konputazionala, oso lotu adimen artifizialaren garapenarekin. Azpigitura horien gainean behar dugu, nolabait sektore publikoa behar du posizio fuerte bat. Sistema finantzarioan, baita ere etxebizitza parke publikoan, etxebizitza parke publiko bat izango da, baita ere azpigitura estrategiko bat, baita ere ikuspegi ekonomikotik eta bar, Bueno, uste dut, egin dugula lan potente bat, gure muga guztiekin, oposizioan gaude eta gure baliabideak dira tirenak, baina uste du egin dugula ekarpen positibo bat, gobernuak hartu behar duela gure ustez aukera bezala.
hobetzeko bere gobernu jarduna, eta kasu honetan planteatu duen industria plan hori ere, errebisatzeko, ikusteko, gehitzeko gauzak, eta nik uste dut gauza interesanteak daudela gure proposamenean. Hain zuzen, industriaren baitan, berriki atzo bertan berretsi zen, Nafarroan BSH enpresa itxi egingo zela, adibide bat, deslokalizazioa ere salatu dute. Zentzu horretan, administrazioak nolako rola izan beharko luke? Interbentzio joerak sustatu beharko lituzke? Hemen egon zen eztabaida politiko bat, ez? Polita izan zen, kasuntan Markel Olano eta nire artean. Eta, hemen beti gara pixkat esklabu kontzeptuak nola interpretatze ditugun, ez? Karga asko daukaten kontzeptua dira, interbentzioa, regulazioa da beste, eta bi askotan badaukagu jora aurreritziekin, ez? Sartzeko eztabaidan batzuk eta besteok, ez dut nire burua hortik salbuesten. Baina eztabaida interesantea da. Guk uste dugu konstatatu dela neoliberalismoaren paradigma ekonomiko bezala frakasua, hori evidentea da, hori ze izan da, funtsean, desregulazio erabatekoa, sektore publikoa ez du esku hartzen, eta merkatua autorregulatzen da, hori mito bada, eta demostratu da hori ez dela ia. Beraz, interbentzio bat egon behar da. Gero badago beste enfoke bat, ez? Interbentzioa beti dago. Hau da, sektore publikoaren interbentzioa gaitzesten denean ere, ari da bestelako interbentzio mota bat hobesten, ez? Beraz, interbentzioa beti dago, kontua da, interbentzio hori nork egiten duen eta zeren zerbitzurako den. Interbentzioa egin behar du, herri ordezkaritza daukaten erakunde egin behar dute, ekonomian, eta zeren zerbitzura gehiengoen interesen edo interes publikoaren zerbitzura. Zer da interbentzioa? Nik esan nuke funtsean, labur bilduz dela, sektore publikoak orientatu egin behar du transformazioa, kasu honetan berrindustrializazioa, eraldaketa teknologiko eta bar, herri erronken edo misioen zerbitzura. Harreman publiko pribatuan partekatu behar dira arriskuak baina baita irabaziak ere, eta hortarako interbentzio bat egon behar da. Nik uste dut hor dagoela, esparru bat non elkar topatu gaitezken. Gero, beti ongo dira posizio ezberdinak, baina nik uste dut konstatatzen badugu orain arteko paradigma ekonomikoa frakasatu duela eta merkatuak soilik ez diela garaiko erronkei aurre egingo, aldaketa klimatikoa berriz eta etxebitza larrialdia eta bar. Hor badagoela esparrua non tradizio politiko ezberdinok nolabait elkartu gaitezken, naiz eta gero izango ditugun diferentziak ere. Orientazioari dagokionez ere aipatu zenuen herri ordezkaritzak izan behar duela lidergoa, ez interes korporatiboa defendatzen duten lobiek. Nabaritzen duzu egunerokotasunan edo talakoaren gobernuaren politiketan lobby hauen eragina? Bat adibidea aipatu nuen, ez? Nola Repsoleko CEO-ak gutu bat idatzi zuen Espainiako komunikabide nagusitan, eta segituan, joan ziren bat, alderdi politiko kongresura energetiken grabamena bertan bera usteko eskatuz, ez? Hor, nabarmena izan zen, injerentzia bat, kasu honetan, interes korporatiboak defendatzen dituen persona baten eskutik, eta nola horrek baldintzatu zuen, kasu honetan, politika energetikoa. Ez da hori bakarrik, más teknologia y menos ideologia. Hor badago planteamendu ideologiko bat, diskurso bat, eta horrek markatzen du baita ere gobernuaren pentsamentua eta politika energetikoa, ze jauregi sailbura reproduzitu ditu hitzoiek tekstualki, ez? Más teknologia y menos ideologia, ez? Beraz, nabarmena da, badagoela lobia daude, botera harremana daude, eske kontrakoa pentsatzea da, ez da paradisu kristau bat irudikatzea, ez? Munduan, alakorik ez dago, botera harremana daude, denok ez gaude posizio berean, hau esatea, uste dut, ez da, Fernandoen egia dela, ez, denok gara hortaz kostiente, beraz, politika hain zuzen hori da, botere harreman horiek nola kudeatzen diren, alik eta ikuspegi demokratiko batetik, eta gehiengoen zerbitzura, ez, hori da hain zuzen ere, parlamentuan besteak beste egiten dugunarik, eta beraz, neurri baten uste dut, esan da dagoela, noski lobia daudela eta eragite dutela, zalantzari gabe. Horrezakik, kontzeptu hori bera helduta, teknologia gehiago eta ideologia gutxiago, baina eramanez ere aipatu duzuk industria planarena kontsultara batek urte beteko epean egin behar dula, baina aipatu genezake kultur sistemaren legea Madrilgo bulego bati esleitu zaiola, edota aipatu zela lanbidarteko gutxieneko soldataren bueltan, horren bueltan ere hausnartzeko ere, lan sailak aipatu zuen, sailan berbeste baliabide ere
ez zutela horretarako, eta hori bera azpi kontratatu bertzela, ez dakit, joera honek mesfidantza eragiten du, azken finean hor, borondate politikoak, pertsona bat hauteskundetara aurkezten denean, aurkezten da, bere ideologiaren baitan politika egiteko, baina azkenan azpi kontratatu ere egiten da hori? Ni hemen aspektu asko pixka jorratu daitezke, baina ni bati ematen diot importantzia. Besteak beste, nik uste demostratzen du lehen esandako hori, ez? Inteligentzia instituzionala galdu dugula. Nik deigarria egiten zait sprint edo bestelako erakunde batzutan, zientzia teknologia sarean. Begira daukagula erakundetze densidade handi bat eta konplejoa dena, berkak, zikak, zentro teknologikoak. Sekulako sarea dago hor, gobernuak izan beharko luke gaitasuna talde interdisziplinar bat osatu eta hortik industria plan bat idazteko. Gehiago, 40 urte daramatzatenean bi alderdiek modu batera bestera erakunde hauek gobernatzen, ez? Oso deigarria da. Zer dagoen atzean, ze faktore bultzatzen duen industria politika bat subkontratatzera, bat ustu badela, galdu dugula, gaitasun, zergaitik galdu dugu, beste ezerabiltzaren ondorioz. Orain arte egon den maxima izan da, soltxagaren ura, la mejor política industrial es la que no se hace, ez? Arantxa Tapiak behin eta berriz esan zuen, eta azpimarra egiten zuen hontan, ez? Euskaltelen kasuan, tekstualki esan zuen, ez gara herrialde komunista bat, eta ondorioz, Eusko Jaurlaritzak ez du Euskaltelen parte hartu behar jabetzan, ez? Orain, paradigma aldaketa baten aurrean gaude, baita ere mundu ekonomikotik eta alako politika defendatu dituztenen partetik esaten ari da sektore publikoak bai egin behar duela nolabaiteko interbentzio bat, parte hartu behar duela, ez? Kontua zenbateraino, ez da soilik akonpainatzea sektore pribatua, baina parte hartze importante bat izan behar duela, eta nik uste dut iristen gara momentu hontara gaitasun instituzional gutxirekin, muskula gutxirekin, gaitasun instituzional gutxirekin, eta ondorioz, jo behar dugu, aholkularitza kontratatzera, plan industria bat idazteko, inbertsio plan bat idazteko, edo kultur sistemaren lege bat osatzeko, ez beste. Duela hilabete batzuk bolo-bolo, hitz egiten ibili ginen talgo enpresaz eta bertan Siden horrek izango zuen parte hartzeaz, propiokin maiatzak 15 zen, erosketa burutzeko epeetako bat, ez dakit, EH Bildu nolako jarraipena egin dio, auzi honi? Bai. Jarraipena egin diogu, eta hasieratik, ez, izan pixkate jakitun, ez, nola gertatu diren gauzak, ez. Kasu honetan, ari gara hitz egiten industria batetaz, dauzkana arazoak produzioan, baina bere bideragarritasuna frogatu dago. Dauka pedido kartera bat atozen 10 urtetarako, hori oso ezoikoa da industrian, ez, sektore honetan hori gertatzen da, beraz hor dago industria bat bideragarria dena. Eta gainera, herri honentzat estrategikoa izan daitekena, ez? Identifikatu zen alako batean, bazegoela inbertsio funts bat bere atzetik, eta saltzeko arriskua zegoela, eta hor apustu bat egonda. Apustu hori, gure ustez, zuzena da. Beti ezingo da inbertitu modu hontan, industriak errotzeko, operazioetan, baina aukeratu behar dira etorkizuneko industriak eta bertan errotu daitezkenak, balio erantzia sortu dezaketenak, enplegua bermatu dezaketenak, baldintza egokietan eta bar, ez? Eta esango nuke badela kasu bat badela. Eta beraz, apustu honek zentzua daukala, eta Eusko Jaurlaritza apustu honetan parte hartzeak ere, zentzu osoa daukala. Bestalde aipatuko dugu ere etxebizitza, aldaketak adostu dituzte EAJ zein PSE Euskadiko Ezkerrak, eta besteak beste, babestutako etxebizitzaren 165-tik 160ra jaitsiko da, EH Bildu proposamen hau kritikatu du, ez dakit, zergaitik ez da baliagarri hau. Sartua aurretik, eztabaidatzea zeintzu diren behar ditugun etxebizitza politikak, etxebizitza larrialdiari aurre egiteko, lege proposamenaren plantamentua bera, iruditzen zaigu dela oso kritikagarria. Sailburuak berak esan du, eta hola justifikatu du lege proposamen hau, promotore pribatuak ari zaizkiela presio egiten. Esanaz, rentabilidadeak promozioetan ez direla espero dituztenak, edo are ez direla rentableak egun promozioak. Baina ez dago datu bat mai gainean. Galdera zeintzu diren rentabilidadeak. Eta hor, sailburuak, hala justifikatzen badu, ekimen legei bat, jarri behar dituena da mai gainean datu kontrastagarriak, datu auditableak. Gardentasuna egon marko da. Eta ez du halakorik egiten. Hariko gara, legislatzen,
sektore pribatuaren mesedetan, sektore pribatuak esaten duelako egun promozioak ez diela rentableak. Bueno, jar daitezela datuak eta egin dadila gartasun ariketa bat hasteko eta behin. Bigarren, ez dakiz zeintzu gaur egun rentabilidadeak. Dakiguna da, azkenengo urte luzetan hamarkadetan rentabilidadeak izan dira 2 digitotakoak. Eta orduan, inor ez da atera esan ez daizuek, hemen legislatu behar dugu zer rentabilidadeak ez dira onargarriak. Eta arrazoizko edozein parametrotatik kanpo daude. Ezta? Holakorik ez da inoiz esan. Hau da, orain arte ez da legislatu sektore pribatuen errealitatearen arabera. Orain bai. Bueno, ez da bat ere, hirugarren, ze berme daukagu, baldin eta reforma hau egiten bat estandarrak 75-etik 75-era jaisten badira, sektore pribatuak presioa egitari utzik diona era. Hau da, 3 urte barru, baldin badatoz esaten, aizuek, errentabilidad jarraitzen dute izaten esperotagoen azpikoak, eta eskatzea izuegu 75-etik 55-era jaistea estandarrak, horan zer egingo dugu? Beste lege reforma bat? Osea, planteamentuak ez dauka zentzurik, ezin daiteke legislatu modu hortan. Ari gara egiten politika bat, sektore pribatuaren menpekoa dena. Hori esan da. Honek badauka alternatiba bat, alternatiba da egitea lur erreserba estrategikoa, eta egitea PTS bat ordenatuko duen etxebizitza publikoaren garapena, eta 3, osatzea fondo bat, funts bat, sozial bat, etxebizitza publikoen promoziorako. Eta hortarako gaitasun finantzieroak badaude herri honetan. Gobernuak jarri beharko ditu batzuk, eta hortan zorpetzeak zentzu osoa dauka, eta gero badaude interes sozialiko erakundeak, sektore finantziarioan, halako inbertsioetan parte hartu dezaketenak, adibidez, industrian sektorean, baina askoz modu erosoagoan. Segun dagoen eskariarekin, inbertitzea etxebizitza publikoen promozioan, nahiko inbertsio segurua da. Beraz, honek badauka alternatiba bat. Alternatiba da, sektore pribatuaren menpeko azten etxebizitza politika bat. Bueno, egin dezagun hori, ez? Eta bukatzeko, gu, pixkat, nahiko modu, ez da inola esan, ez? Jaso dugu bere interpelazioa gurekiko, ez? Berandu iristen ari garenarena, eta bar. Hemen, historia modernoa badago hito bat, 2015ko etxebizitza legea da, Euskal etxebizitza legea da. Bertan, onartzen da etxebizitza eskubide subjektibo ezala, eta egiten da alokairuzko etxebizitza publikoen aldeko apustu bat. 10 urte pasa dira, 10 urte beteko dira uste dut datozen egunetan, lege hori ez da garatu, 10 urte hauetan, ez da lur erreserba estrategikorik egin, ez da PTS bat egin, ez da konpromiso horiek agertu diren momentu ezberdinetan, eta ez da orain planteatzen den funts hori osatu. Beraz, gobernuak ez du bere lan egin, ez du etxebizitza politika hori egin, eta orain, etxebizitza larrialdean aurkitzen garelarik, planteatzen ari garena da, sektore pribatuaren ustezko interesen arabera egiten edo planteatzen etxebizitza larrialdiaren soluzioa. Eta hau ez da bidea inondik inora. Nabarmendu duzu 3 milioi euro mugiaraziko lituzken funts hori. Jakin nahi dugu, ea nolakoa izango litzateken funtzionamendu. Administrazioak dirua jartzen du, gero zeintzuk dira hurrengo pausoak herritarrak etxea izan arte. Bueno, hemen badaukagu bisesa deitzen den erakunde publiko bat, promotore publiko bat, alokabide deitzen den beste egitura bat alokairu publikoa gestionatzeko. Beraz, badaukagu egitura publiko bat, alako etxebizitza publikoen promozioa egin izateko eta alokairuak kudeatu izateko. Hori badaukagu. Horrek behar du kapital ampliazio bat. Hortarako, pentsatu behar da, iturria zeintzuk izan daitezken, ez? Bueno, zorpetza bada bat. Hau da, zorpetzeko gaitasuna daukagu eta margena daukagu, baliatu ezagun modu estrategikoan, ez? Non inbertitu daiteke zorra momentu enten. Hau izango nukeola simple esan da, industrian, zalantzari gabe, gure ekonomiaren motorra da, eta industriak erronka izugarria dauzka, berrindustrializazio prozesu bat gertatu beharko da, beraz, hor inbertitzeak zentzu guztia dauka, eta daukagu etxebizitza larrialdi bat, dena arazo sozial eta ekonomiko bat, sekulako ondoria dauzkana, eta nolabait hor, hor usten ari da kontratu soziala, ez? Neurri handi batean, beraz, zentzu guztia dauka, hor ere inbertitzeak zorrak, zorretik lortze ditugun baliabide finantzarioak, ez? Parte bada zorra. Eta hortarako, orain lege proiektu bat onartu dugu zorpetzeko 1.000.000 euro, beste horren beste egin dezagu, beste lege proiektu batekin epela aurrean. Eta ondoren, guk aipatzen genituen 2 erakunde finantzario bat, EPSV-ak
badaukate, hor aurrezki badago, eta hori inbertitu daiteke, etxebizitza publikoen promozioan, eta bi, fundazio bankarioak. Fundazio bankarioa daude obra soziala egiteko. Osea, bankarizazio prozesua gertatu zenan, gehitu zitzen un sistema da Kutxabank, eta Kutxabank da banku bat, eta negozio bankario dauka, rentablea dena, bere dividenduen zati bat banatzen dizkie fundazio bankarioei, ondoren hauek obra soziala egin dezaten. Ez berriro aktibidade finantziero edo bankario bat, baizik obra soziala egin dezaten. Bueno, ze obra sozial hobeagorik, aurki daite momentu honetan, etxebizitza publikoen promozioan inbertitzea baino, ez? Gure ustez. Beraz, hor badago aukera bat, eta zenbakiak oso manejablea dira. Guk atera ditugu zenbakiak, eta detaiak badauzkagu. Partekatu du gainontzeko alderdiekin ere. Eta hurrengo hilabetan izango du ontarako aukera. Baina zenbakiak oso manejableak dira. Hau da, herri honen zati hontan, gaitasun finantziera daude, etxebizitza larrialdiari, erantzun egiturazko bat emateko 10 urtetan etxebizitza publikoen promozioaren bidez. Hori horrela da. Beraz, badauzkagu gaitasun administratiboak, legalak, instituzionalak eta finantziarioak. Beraz, ez dago aitzakiarik egiteko planteatzen ari diren hau, sektore pribatuaren menpekoa izango den etxebizitza politika bat. Ez? Badago alternatiba bat horretarako. Eta azkenik ere jakineko genuke ikasturtean hasieran aipatu zen, urte honetan diskrezioz landuko zela estatus berriaren afera, kurtsoa amaitzen ari dela, ezagite elementu hau, aipagai hau, ze puntutan dago? Hartu emanak, ez dut ezer berriri esango, hartu emanak badaude, denbora direnak, 2 urtez gehienez luzatuko da aukera lehio hau, baina ez dezagun deskartatu hauteskunden aurrerapen bat. Beraz, erlojuaren kontra ari gara, aukera lehio hau probestu egin behar da, ondoren zer etor daitekeen, eskenatoki probableena zein den badakigu, beraz, aspaldi esana dugu guztiok ere, aukera lehio hau probestu egin behar zela. Legintzaldia hasi, baino lehenago ere, urtebete lehenago esaten zen, agian, Sánchez presidentean bigarren legintzaldi bat, zatekela momentua, eztabaida fase resolutiboera eramateko. Hor gaude, eta orain, aprobetxatu egin behar da momentua. Hemen esan gut, hasieran hizkuntza politikarekin esan dudan gauza berdina. Rotonda baten, daramago, ez dakizen bat, hamarkada bueltaka, gutxienik Ibarretxe lehendakariaren lehenago ere, baina urrunago ez joateagatik, estatutu berriaren planteamentutik, ez? 20 urte pasa dira. Lan asko eginda, konpromiso asko hartu dira hauteskunde zita ezberdinetan estatus politiko berri bat fase resolutibora eramateko. Hau da momentua, eta aprobetxatu egin behar da. 2 urte dauzkagu aurretik, eta 2 urte honetan aurrera pausu kualitatiboak eman behar dira, eta saiatu behar gara, gauza batzuk igual ez dira gure esku egongo, baina eztabaida fase resolutibora eramaten. Badi, izango bera gertatzen denaz, Peio Otxandiano EH Bilduko bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Eskerrik asko, goizenetan gure izategatik. Mila esker zuei. Gabon entzuleok, egun berezia gaur Gernikako jaiala pilotalekuan, gaur Euskal Selekzioak ofizialtasun osoz jokatuko du estreinekoz. Naiz oraindik ez den heldu, Zuberora lapurdira, base Nafarrea eta Nafarroaren erdira, gaur Gernika. Uste dut, hitzak jarri dizkiola hemen inguru honetan dagoen atmosfera eta sentimendu horre, ez? Poza, egun historikoa, baina zerbait handiagoa, etorkizunean zerbait handiagoa biziko dugunaren sensazio hori, ez? Bueno, honek zure, ongi etorrik Gernikako jaiala pilotalekutik, hementxe beste behin azken eguna gaur, Nazioen Ligako azken eguna, finalen eguna, baiak eraman, orain berriz Federikak aukera du, txokoan moztu, ondo elaia, eta ies egin dio, amaitu da partida, urrezko domina kasu honetan, Espainiarentzat izango da. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 10:20 gutxi agortu dugu Peio Otxandiano, eta aipatuko dugu gure analisi mailan baita ere, aurreratu duena gurean,
gaurko honetan bertan Eusko Legebiltzarrean enplegu publikoaren erreforma bera ere proposatuko duela EH Bilduk eta hain zuzen horren baitan nabarmentzen zuen Otxandianok murru bat jarri beharko litzatekela lege horren bueltan, ez dakit nola ikusten duzue proposamena? Bueno, nik uste enplegu publikoaren arloan jakina murru bat eta egin behar degula aurrera. Hor gauza asko egin behar ditugula, bintzate hor jauzi hori, esaten dugun jauzi hori eman behar balin badegu, ez? Rotonda, esan duen bezala rotonda hortatik ateratzeko, ez? Bai, badago kontrasan bat horretan guztian, eta da legea aldatuko dugu, legea aldatzen ari diren bitartean. Alegia, ari dira epaitegietatik legea aldatzen, eta legea aldatuko hori ez dugu konponduko. Hori konpontzeko arazoa daukagu Espainiar epaitegiekin. Baina, bueno, urrats hori eman behar da, eta ez da gutxi. Berandu doaz, egia da, ez dala oso ulergarria zergatik ez diren hau aurrera ateratzen ari lehenago. Ez dugu aipatzen beti, baina PSE-rekin arazo bat daukagu hor. Ez? Bai, argi dago, ez? Hezkuntza legean ikusi da, Otxandiano berako ondo ezagutzen du hori, eta etengabe horra gaude harrapatuta, eta ustez maila batean ere etengabe hor EAJ harrapatuta dagoela. Blindaje bipartidismoaren blindaje honek ekartzen du derrigor gauza batzuk egin ezin izatea, eta kasu honetan iruditzen zait PSE ari dela bentajismoz jokatzen, ari dela interes korporatibo batzuk ere defendatzen, ari da ere kalkulo elektoral bat egiten PP-rekiko eta unionismoaren barruan izan dezaken posizio hortan, eta baita ere ideologikoki kokatu egiten delako ikuspuntu oso hegemonistan, eta nire ustez oso jokuzikin bat egiten duelako. Eta hori onartu gabe nekez egingo dugu aurrera, eta nire ustez analizatzen baldin badugu zergatik ez den orain arte egin, beraiengatik ez da egin. Eta analizatzen baldin badugu zergatik etorriko den muga handiekin, beraiengatik ere izango da. Hori bai, EAJ gobernuan dago, EH Bildurekin empatatu zuen 27 parlamentaria, eta ala eta ere, PSek bere minoria horretan gaitasuna dauka betoa esartzeko, beste EAJak usten diolako. Bai, nik atzo Imanol Pradalesen ekitaldi, jauzi bat ekitaldian egindako diskurtsoan, pare bat gauzak atentzio eman ziaten, eta bat zan hori ez, administraziotik, epaitegitatik euskera jasotzen ari den, jasotzen ari den harriak. Eta zen funtzio publikoaren egonkortasuna zalantzan jartzen dula. Baina gero galdera egiten du, egin zuen, dei egiten diet gaurkoan alderdiei arduraz joka dezatela eta ez dezatela euskera tresna politiko gixara erabili. Eta nire galdera da, zinengatik ari da hau esaten. EH Bildurengatik edo PSengatik, nun daukagu, harri hori. Eta nun egin behar dugu bat euskararekin ez balin bada, oposizioa eta gobernuaren abertzaleen artean. Beraz, nik uste hor badaola lehenbailen aurrera egiteko modu bat, eta hor oztopo balin bada PSE, hor argitu beharko dituzte gauza batzuk, eta gero horrez gainera esan zuen hizkuntz politikan datozen astetan berrikuntzak egongo ziala. Nik dakidala, ez dugu sumatzen berrikuntza horiek, ez dakiteko guak ingelitu nahiz pello hori eutxean hori galetzeko, ez? Baina datozen astetan berrikuntzak, datozen astetan, jakinea gaina udara datorrela, ez? Baina ez dakit nik horre, hortik irten bidean hundi datorren, baina egia da, beraien gobernuan daukatela horre oztopo handienetako bat, administrazioa epaitegietatik datozen epai horiek gelditzeko, ze azken batean, esaten ari dira, ingenieritza legelari begiratzen ari diela, ez? Nola, zer da ingenieritza hori? Zirrikituak topatzeko, ez dakizeinek enplegu publikoaren inguruan jartzeitun traboi ies egiteko, edo behar dugu benetako lege bat? Hori da, eta lege hori zeinek egin behar du? Onartuta, Pradalesek badaukala euskaltzaletasun bat
nahiko ezoikoa dela bere testu inguru politiko orokorrean, bai Bizkaian, baita EAJaren barruan ere. Nik uste dut borondate hori badaukala, baina hori egiteko behar du borondate politiko bat, ez bakarrik zaletasun bat, partikular bat. Ez dut zalantzan jartzen, eta atzo ekitaldien egia da, eta bueno, bere sailburuen gandik ere ikusten da, kezka handia dagoela, kezka handia eta kezka hori beste modu batea pentsatzen dutenekin partekatzeko gogoa ere bai, eta aurre aiteko gogo bat ikusten zaie, eta hori ere, neko berria izan leke aurreko legegintzalditik konparatuz, baina denok batera esaten dutenean, goazen denok batera egitera, goazen denon artean egitera. Kulturplanaren adibidez, onartezina iruditzen zaite. Ulertzen dut badagola elementu teknika juridikoarena lege hori egiteko eta abokatu talde batek egin behar duela, baina ezagutu behar da zertaz ari zaren, eta hori hortarako bakarrik aklimatatzeko beraiek behar dutena, hemengo edozein, beraiek ere badauzkate, jende, kuatrekasaz erabiltzen baldin badute, eta hor baldin badaukate jendea, beste gauza batzuk erabiltzeko, ez dauka esankata ez buru kultur lege bati begira Madrilgo abokatuen bufete batek horren ardura hartzea. Bixi, aipatuko dugu baitare UPNek Nafarroko gobernuak gauzatu berri duen torturatuen errekonozimendua kritikatu duela, dagoeneko 76 dira Nafarroan tortura jasan duten biktimak eta kasuen erdia UPN gobernuan zela jaso zen, baina regionalistek nahiago izan dute EH Bildu kritikatu, eta berriki 21 errekonozimendu berri egin ditu Nafarroako gobernuak. Gehiago jakiteko ere gurekin da Nafarroako torturatuen sareko Eneko Villegas, egunon? Egunon, zer moduz? Nola jaso dituzue, Javier Espartzaren kritikak? Egia da, zer zurrumurru bat genukan, horre genekien olako kritikak iritsi zitezkela, eta, guk gure bidea egiten jarraitu eginen dugula, hori da berresten duguna, gaur gartik esan barrago, legedi honek ematen digun aukera baliatu nahi dugula, gure mina azaleratzeko, eta, jakin genekien olako kritikak iritsi zitezkela. Hain zuzen, 21 errekonozimendu berri heldu dira, 76ra heldu arte, nolako balantzea egiten duzue? Egia da, aurrera pausu nabarmena dela, gure administrazio batek, kasu honetan Nafarroako gobernuak olako aurrera pausu bate egitea, balorean jartzen dugu, bada, behingoagatik, norbaitek errekonozimendu hori egitea, aitortza hori egitea, gu historian zehar eta gure ibilbidean, biktima gisa, beti izeuki ditugu ateak itxia. Orduan, irekitzen dizutelarik ate hau, ikusten dugu oso pausu positiboa, egia da, batzutan sentimendu kontrajarriak ekartzen dizkizula aitortza horrek, alde batetik poza eta zamaren aringeta, eta bestetikan amorrua gertatu izanagatik delako, baina hoxe, esan genezake oso pausu positiboa dela, horren alde lanean jarraituko dugula, eta animatuko ditugula beste torturatuak ere, bide hori egiteko. Egia da, ez dela, osotua, edo bintzat ertze asko geratzen diela pendiente, baina egia da, aurrera pausu nabarmena dela. Nabaritzen duzue errekonozimendu hauek eragin baikorra izaten dutela Nafarroako giro politikoan ala elkarbizitzan? Nik uste baietz, behingoa batik egiten dutena da, atzera begira batekin, eta atzera begira da horri beste, betaurreko batzuk ipini, eta osatu egiten dute errelato hori, guk ez dugu gugurea aldarrikatzen dugu, baina jakin bakigu, gatazka politiko honetan, min asko edo izan direla, zauri asko daudela, eta horietaiko bat tortura ere bada, existitu da, eta 76 errekonozimendu aitortza hauekin ikusten dena, behingoagatik aldarrikatzen zena, tortura iraunduela, urte luzez iraunduela, sistematikoa izan dela, eta hori da azaleratzen ari dena, eta hori da urduritasunak pizten ari dituena zenbait alorretan, edo zenbait alderrietan, baina egia da, zintzotasuna zor diogu gizarteari, eta zintzotasun horrek eskartzen du,
atzera begirada kritiko bat egitea, eta horren bidean gaude guk behintzat Nafarroko torturatuen saretik. Eta errekonozimendu honen ostean badago tarterik justizia eskatzeko? Baloratu beharko litzateke, bakigu zenbaitek hori bera ariela pixkat arakatzen, egia da, gure kasuetan, tortura kasuetan, horren atzetik estatu oso bat dagola, horre sistema oso bat dagola, eta zaila bada ere, ez dugu ezer baztertzen, gurea behintzat momentu honetan hori da pixkat egitearena azaleratzea, zenbat kasu ditugun, zenbat lagun izan diren torturatuak kasu honetan Nafarroan, baina baita Euskal Herrian ere, sortu berrian Euskal Herriko torturatuen sarearen bitartez, eta, ez dugu baztertzen, egia da momentu honetan lehendabiziko fase horretan gaudela, alik eta jende gehien errekonozimendua edo aitortza jasotze bidean jarri, eta behingogatik torturaren arazoa eren tamaina azaleraztea da, Guzti hauekin galditzen gara, Eneko Villegas, Nafarroko torturatuen sareko kide, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei, eta besarka bat. Berdin. Eta gaurko honetan, bixi-bixi ibili behar garenez, agur esateko tenorea, heldu zaigu, eta oporrak ere bai, Amagoia? Ni oporretara ez oraindik, baina gutaz libratu zara. Momentuz bai, ez? Momentuz bai, gero etorriko dira deiak Amagoia, etorri nahi duzu, argi izan, deika ibiliko garela heldu den urterako. Plazer bat hemen egotea. Berdin, mila esker, Amagoia. Zugin. Eta Iñaki, zuretzat oporrak Ainhoa, etorri, bestela monologoak egin beharko ditut, eta ez da, beste formato batean, zer inberko. Mila esker, Iñaki Soto eta Amagoia Mujika, nahi duzen arte. Nahi arte. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Informazioaren aria. Dena porto. Atzo iragarri genuen, aste berezia izango dela bigarren kafearentzat, 1000. Saioa dute, eta guk ere saiatu nahi dugu, saio berezi horri buruzko xetasunen bat edo beste ezagutzen. Gurekin dauzkagu bigarren kafeako kideak, oimaino lehentxoago, Inigo Asensio eta Goiuri Ezaitza, egunon? Egunon bai. Beno, festa batekin ospatu beharra duzue 1000. Atala, heldu den ekainaren 12an, osteunean, 6-etatik 8-etara, ordutegia aldaketa izango dugu, eta gonbidapenak ere aurretik eskatu behar dira. Nola doaz, gonbidapenen kontua? Oso gutxi geratzen dira. Egia esan, hor azken orduan ezezkoren bat ere izan dugu aurrikusita zeuden gonbidatuen artean, eta gutxi batzuk libre ditugu. Baina, ez dakit, bihar arte eman genuen epea entzuleek ere bigarren kafea bildua gmail.comera idatzi ezaguten, batzuk egin dute dagoeneko, baina azken ordukoren bat balin badago, uste dut oraindik gonbidapenen bat izango dugula harentzat, eta, ondo, markatu genuen zifra bat, pixkate horrelako espazio baketsu batean txillidalekun, milaka pertsona ere sarlitezke sartzeagatik, baina nahi genuen pixeta respetatuan dagoen pakea, eta, txillidak, Eduardo Txillidak sortu zuen, ez dakite klima hori, eta saiatuko gara pixkat, koherentzia horretan,
irratsaio bat utxuneari edo kontzeptu horretan ari gara pixka bat lanean, eta espazioa utxunea, irrati uinak, poetika pixka bat, humoretik ere zerbait sortzen saiatuko gara, eta giro horretan onduko dugu, bai, ospakizun, bereziki ospakizun behar duen irratsaio bat, uste dut pixkat guri begira gehiago jarri garela kanpora begira baino, baina tira, ikusle eta entzuleak ere gozatuko duen irratsaio bat ari gara osatzen. Milagarrenak merezi du, eta jakine dugu ere, Txillida-leku zergaitikan. Leku paregabea delako, genekielako kanpoan egin nahi genuela, 500. saioa Donostiako akuariumean egin genuen, oso areto eder batean, baina hori bazenez, barruan, goxo, gela batean egotea bezala, eta orain, 1000. saioa ospatzeko kalera irten, eta eguzkiak eta eguraldiak ahalbidetzen badigu behintzat, kaletik, kanpotik egin nahi genuen irratsaioa, eta pentsatu genuen, nondik egin dezakegu, zein da horrela leku bat ederra, noski baita ere gonbidatuek eskertuko dutena, eta esan genuen, Txillida leku daukagu hemen, dela leku zoragarri bat, museoa izateaz gain, noiz behinka kontzertuak eta egiten dituzte, orduan genekien guretzako baita teknikoki ere, posiblea izango zela handik egitea, eta joan ginen gure proposamenarekin nahiko beldurtuta, egia esan. Eta baiezkoa eman zitueten? Baiezkoa eman ziguten, eta gainera postasun handiz, eta elkarlana oso erresa izan da, hori ere aipatu behar dugu, eta eskertzekoa da, gian entzuleren batek pentsa dezake, erresa dela, ara joan, eta handik egitea irratsaio bat, baina hemen gauza asko kontuan hartu behar dira, hemen ordu asko egongo dira muntai aldetik, eta jende askoan beraien egunerokotasuna aztoratzera joango dena, eta benetan eskertzekoa da ze ondo portatu diren gurekin. Zuen saioan baduzu, kolaboratzaile sare zabala, musikariak ere izaten dira, gonbidatuen sare zabala ere, ez dakit aurreratzerik baduzue zerbait, edo sorpresa izango da guztia? Aurreratu dezakegu gure kolaboratzaile gazteena, gure kolaboratzaile zaharrenekin hizketan jarriko dugula, adibidez. Adibidez. Ez da txarrari. Eta Pelliren galderari nolabait helduta eta ies egin gabe, guk ere jarriko gara nolabait lanean, arlo musikalean, badagoelako, talento musikal hori ere, bigarren kafearen lantaldean, nahiko lantalde duala edo multidisciplinarra daukagu, edo polibalientea esaten du Mai Gorostiaga Pozok. Mai Gorostiaga Pozo berak kamisi ikuskizun bat egiten jarriko dugu, eta gainera neurrira, eta 1000. saio hortarako, eta kainaren 12. eta Txillida-lekurako sortu duen kamisi ikuskizun bat egingo du, laburra, Japoniar tenpluetatik abiatutako tradizio oralaren, kontakizunaren, espazio hori nolabait gurera ekarriko du. Oiana Maritorena genbe dantzari eta aktorea da, baina inoiz ez dugu gurean aktore lanetan edo dantzari lanetan jarri, eta Txillida-lekun dantzan jarriko dugu, baina ez gure ohiko dantza sarrerako horretan, baizik eta tira improvisazio garaikidetik gehiago, eta hango espazioarekin pixkat ezkonduko den improbatean, ni neu pianoan, Oiana horrelaxe ezagutu nuen duela, ez dakit, eta pik urte, ura dantzan eta ni pianoan, eta orduztik harreman oso politi izan da, eta nolabait Oianari ere aitortzat egin nahi genion, bigarren kafeko bidelagunik zaharrena dugulako, eta bestelakoak ere izango dira. Paulo Zurutuza gurekin izango dugu, eta kantuan jarriko dugu, bai gurekin, baita zuekin ere, Pelli, beraz prestatu ez darriak. Segundu batzuk gelditzen zaizkigu, baina azken galdera, zuen maite dutak ere badira, bigarren kafearen markaren parte, bai ala ez, hasiak zarete prestatzen zer esan, ala improvisatuko zuen. Gaurko goizeko gozarikoa kontatu. Ez, hemen haserre gaude. Hemen batzuek diote agian ez dela eguna maite dutak elkar banatzeko, eta besteok diogu maite dutik gabeko bigarren kafe bat ez dela bigarren kafea. Zer dio Pellik? Pelli lekunak erabakiko du. Maite dutak bai ala ez 1000. Pelli? Kontralde. Bai. Kontralde? Nire bai. Beti da kuriosoa jakitea. Aztakeriat esan behar nizun, ez? Dutxara sartu eta lehorrak ateratzen jaioak dira, politikari konkretu batzuk, eta horrelako keino egin behar nizun, baina egingo dizute, ostegunean, aurrez aurre. Bai, ez zondoz ginean. Aurrera, beno goizeko 10 dira. Eskerrik asko, Pelli.
Goizeko 10 dira eta Manu Lezertuak Ararteko kargua utziko du gaurko honetan 2015ko ekainetik bete du kargua eta beraz erakundearen ordezkari berri hautatzeko prozedura parlamentarioa hasi da. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon Peli eta entzule guztiak, Lezertuak duela egun batzuk iragarri zuen Arartekoa posto utziko zuela, buruzagitza horretan 10 urte eman ondotik pertsona berri bat ideia berriekin eta epe luzeagoko proiektu batekin behar dela esanaz. Haren ondorengoa izendatu arte, Arartekoaren egungo albokoa den Ines Ibañez de Maeztuk beteko du bere kargua. 1985ko Ararteko legea dio izendapena parlamentuak onartu behar duela, 3/5 gehiengoarekin. 75 legebiltzarkideetatik 45 baiezkoarekin. Beraz, hala ere litekena da talde gehienek hautagai bat adostea. Legeak ezartzen duenez, Arartekoa 5 urterako izendatzen da eta behin bakarrik hautatu alda 2. aldiz. Lezertua 2015ko maiatzaren 28an izendatu zuten zehazki Inigo Lamarkaren ordez eta 2021ko otsailaren 18an aukeratu zuten berriz beste 5 urtetarako. Bueno, momentu honetan esan Pegi bestalde tentsio momentuak direla BSH eskirotzeko lantegiaren parean greba eguna dutelako. Comer, cabrón. Cabrón, mis hijas a tu casa van a ir a comer, cabrón. Tus muertos, cabrón. Atzokoan dakizuenez BSH-ko multinazionalak iragarri zuen ekainaren 17an ixten hasiko dela planta. Ez du bestelako inolako aukerarik eman eta hala lanuztera jo dute langilek eta berrindustrializazio prozesu baterako denbora eskatzen ari dira. Foruzainekin tentsio uneak ari dira izaten, goiz osoan zehar itxi egin baitute sarrera, sua ere piztu dute barrikada moduan eta ikusiko da zer gertatzen den. Lantokia zabali mantendu eta enplegua bermatzeko industrializazio aukera daudela uste dute langilek, ez dutela nahi 655 langileak kale gorrian geratzerik. Hala, egun osoan zehar, espero dute protesta horiek egitea, lehen ordutik hasi eta gaurkoan greba eguna dutelako BSH eskirotzeko beharginek. Trafikoari begiratuz, arazorik ez momentu honetan, eguraldi iragarpena jaso ezagun beraz, Iker Ibarluzea. Udasasoiko eguraldia nagusituko zaigu astearte honetan eta lurraldearen hego isurialdean gainera beroa zakarra izango da. Goizean batetik kostaldean eta bereziki Bizkaian hodei baxu batzuk agertuko dira, bestetik goi-hodei fin batzuk agertuko dira zeruan, baina bereziki hodei baxu hauek eguerdirako desagertuko dira eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joerarekin jarraituko dugu, giro eguzkitsuarekin eta giro bero xamarrarekin, baina arratsalde erditik aurrera barrena bero hodeiak garatuko dira eta ilunabarretik aurrera ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira lurraldearen barnealdean, bereziki Araban eta Nafarroan, puntualki ekaitz handi xamarrak izatea baztertu gabe eta kaskabarra botatzea ere baztertu gabe. Haizeak hego ukitua izango du, kostaldean beti ere iparra izan nagusituko da, ekaizgunetan erne bolada oso gogorrak eman daitezke. Gauean hori bai, hego haizea nagusituko da lurralde osoan eta bizitu egingo da. Temperatura minimoak eta maximoak nabarmen gora egingo dute, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean errendituko dira eta goiza benetan epela izango da, bereziki lurraldearen hegoaldean. Maximoak ere gora egingo dute esan bezala, Kantauriar isurialdean 23 eta 34 gradu bitartean errendituko dira, kontraste handia izango da, kostaldetik kilometro gutxi barrura eginezkero, eta hego isurialdean 32 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean. Hauexek nabarmentzekoak, lehen arrapaladan joan gara, Siria sartuta maite dutekin zer gertatuko ote zen, eta 4 minutu igaro direlarik, Goiuri eta Inigo, ez dakit, erabaki duzue, erabaki berriren bat hartu duzue, edo hausnartu duzue, maite dutekin? Barkatu Pegi, ez azkenean baiezko esan duzula ulertu dugu eta... Bai, nik baietz diot. Listo. Hori mezetara da. Izan zenuten, Gerrazio Handia intzidan, izan zenutela parroko hau, Samuel Aralarreko atearena, Honitzen pixkate ikusten. Bueno, bigarren kafearen WhatsApp taldetan, uste 1000 saioetako pertsonaia favoritoetakoa bilakatu dela. Beldur puntu bat ere sentitu nuen une batean, Bai. Zenik nion inigo momentutan nire izena esan eta elkrezketa bukaeran bapatean esan zuen. Bueno, Goiuri, San Miguel zai daukazu.
Eta beldurtu binintzen. Gaurko saioaren prest daukagu. Bai, Pegi, zain daukagu gaurko saio, eta jakin nahi Eta dugu. hortxe izango du, Zurin Hidalgo segituan etorriko da gurera, Kala izena jarri dio bere proiektu berriari, bere itzulera honi eta 4 urteren ondoren, haren kantu berria eta haren asmo berriak ezagutuko ditugu. Ondare kulturalaren gizarteratzearen inguruan ariko gara, Andoni Mateos geografoa eta Izaskun Egilegori historialariarekin, Uliako lore baratzak egitasmoaren 10. urteurnaren giroan ere ibiliko gara, eta Maialen Tellabidek Toshiko Akoyoshiri buruz hitz egingo digu, 95 urte dituen jazz musikari japoniarra, saio eklektikoa, inondik inora. Noski baietz, Goiuri Azeiza eta Inigo Asensio, mil esker. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, egun polita izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.